zaizkit. Niri arreskutxe eruditzen zait, Zaloa, zuk zure kabuz eta Instagram ez bilatzen baldin badituzu pauta horiek. Hori bai. Baina beste gauza bada, nondi bidali. Pauta orokortu bat, ofizinako langiltza, pentsatzen dut, ez? Hori da. Enpresa pribatu mutuan egiten diguna, eta bidena. Bai, eta zuzenean mediku batzuk, edo nutrizionista batzuk benetakoak, egindakoak, ez Instagramen topatzen duzuen zure koatxa. Bai. Eta hori dago aldea. Edo ulertzen dut kezka hori, Zaloa, ulertzen dutera bat. Baina, justu, erredakzioan txisteak egoten dira gai honekin gainera eta azken denbora eta bate etzaizkiola iritzi emaitzak eta enbargatuta egiteko dituzte hain txarrak direlako eta horrelako txisteak egoten dira. Lankide bati pasatzion, ez? Bizena esango, baina iritsi zitzaizkion emaitza batzuk eta dena zen gorrilla eta hola. Nola behin esan zuen, deukala izarbideak, esnebideak baino izar gehiago zituen. Bai, eta reklamatu zuen eta, klaro, nastuta, bidali ziote beste pertsona bat. Jesus. Bai. Ostras. Ezelako sustoa. Bai, horrelakoak ere gertatzen dira. Nei pasatu zitzaidan behin, aspaldi, goratzen naiz, karo, nire izenakin, tokatu zitzaidan mediku mantxurriano bat, eta etzekien, iterakoan txostena jarri zuen emakumea baniz moduan, eta orduan, zango nuke rangoak edo, odolako gauzak desberdina dira. Maskulino, femenino izan kasu. Bai, asko aldatzen da. Eta, derrepente iritsi zitzaizkian, eta begiratu nolela, eta esan, ez nion kasuekin, ze banekien rangoak gero begiratu nituen, eta jazta ez. Niño, bai, así era. Gero horre jakin egin behar da analisien kontua ondo ez, askotan agertzen zaizkigu asteriskoan adibidez egin nuenean laneko mediku proba, analisiak bidali zizkidaten, eta antza denez, karo, ikusi nituen pilo bat izar, ez agian lehengo begira jotzen dizuten kolesterola eta kontu guzti horiek ondo, baina hemoglobina alta, ez dakiz zer, alta, eta arduratu egin nintzen pilo bat, eta joan nintzen nire medikuaren gana, eta esan nion, pilo bat izar ditut, eta esan zidan, ez da, katarroa duzula, apur bat nola da, erdi gaixo zaudela, eta orduan zure gorputza dagoela martxan, antigorputz horiek sortzen, eta horregaitik dituzu asterizko guzti honek apur bat altu duzulako hori. Baina hartzen nik bintzak kriston susto, eta egia da hipokondriaka nahi zela apur bat, baina... Bai, kriston sustoak. Bai, pentsatu astelen batean, asteburu osua parranda indun bateri, ze analizi etorreko zaizkion, ez? Piskat, hori bada, eta ze jaten zuen, bezperan, ezke nik uste dut horrek eragin asko ditu. Aste betean, aragi asko jan izan bazu edo enbutidua edo, imaginatu, gabonetako jaien ondoren inezkeo, analitika, pentsatu nolaterako dira. Pentsa, nik lehen, garai hori gustatzen zitzaidan nik lehen egiteko azterketa medikoa. Esateroan, okerrenean nagoenean egin da za. Hortiko bera jogo zelako. Hortiko betzu bakarrik egiteik. Eta odola ateratzearen ondo dara matzue? Ni lehen bai, baina hain diotak erraz. Olen txarto. Nik oso erraz. Hainbeste urtetan odola ateratzen. Nik lehen daizeko analitika 6 bat urterekin egingo nuen, pentsa. Ja. Eta nahiko jarraian. Bai, hor ez dakit, agian ni ere zure antzera iker nagolako kurada de espanto. Baina gertatu zitzaidan azkenengo mediku proba honetan. Gero izan nuen, bakasi 2 astez, kriston baltzunea, eskumako besoan, kontua da eskerrekotik aterazi datela odola. Ditut hor oso zain meak antza denez eta barruan. Orduan asko kostatzen zaie erizainei, niri odola ateratzea. Eta zuzenean jartzen naiz horrela 2 eskuak jartzen ditut mai gainean eta esaten diet egin aldu zuena. Beti helburua izaten da eskutik ez ateratzea odola. Horrek kriston mina egiten duelako. Eta, impresia. Bai, eta hori behin egin zidaten. ibili zen eskumako besoan horrela palilleroa bezala, arrantzatzen esainen bat, eta ez zidan aurkitu, eta azkenean bestetik atera zidan, bai. Bueno, eta griparen aurkako txartorik hartu duzu, Ez. Ez. Eta ez daukat asmorik hartzen. Nik hartu nuen, nik lehen aspalditik. Nik aspalditik hartzeko ditura banuen, azken urteetan ez dut hartu.
Eta aurrekoan erizainarekin nuen ez hitzordu esan zidan, aizu nahi alduztutarek esan dut, bai, ze azkenak urtetan gainera gripa harrapatzen dut. Hortaz, Hori esatera ni immunizatuta nago, ja, orain dela bi aste izan du gripea. hortaz pasadan, oso ez izan zen, Egia pasadan. da, medikuek beti eskaintzen dutela, Bai, baina nik ez panintzen etorri akaso ez nuen hartuko. Ja, nik ez dut hartzen, Eta zortez parean tokatu zen da hartu nuen. Bai, eta gero... Horrek ez du ekiten ez hartzea, egiten duna da, gero sintoma pixka eta Hori da. Hori da. Bai, hau da, beti lan egiteko prest. Bai, Bai. vale. Ba, bueno, hau dena zer izan da oinatz. Oraintxe daukazulako mediku proba? Estiralean. Animo, Bai, ez ondo. Ostiraren, non duzu zu? Donosti. Bai, Zer, Bastakit. Zu jakingo duzu? zer. Bai, lase, pasakona gero. Gaur gozaririk ez duen ez eman, Ostialean emo zer, bai, ostialean bai. Ostiralean bai. Horregatik baitu bat, propioa zuretzako eraman. Baina osasuntxua, Bai, pauta hoxe. jarraituta, Bai, fruta hango, eta ber, jeri ez izaten da. Ba, bueno, guk emantik Bilboti probatu ez dugu baina bintzat atera argazkia. Iker bialeko dute, igual hastia eta, venga. Ikerrek egon nago zerra. Hemen di bihaztera joan behar dugu Bilbora. Ez larumat honetan derbia Donostian dela. Derbia Donostiatik eman behar dugu. Ez guaz Bilbora. Bueno. Eta bai, oia, Champions ez Newcastle da. Bueno, zerrez, beste gara. Hori ere, oraindik, ez da gindu zen. Datorren astea izango. Hori ere bai. Datorren astea izango. Gora futbola. Bai. Bueno, 5 minutu goizeko 8:00 Iker. Zer ekarri duzu gaurkoan? Bai, begira, bimen egongo naiz, esan dudan bezala, bime kongresua urtero egiten den musikak industriaren kongresua Euskalduna jauregian, eta bueno, hainbat panel izango dira, gauz interesgarriak ere baitartean, ikusiko dugu. Morboa sortuko denik ere ziur, Leire Martínez bertan izango delako, besteak beste, izlarien artean. Eta, bueno, gero arratsalde iluntzetik aurrera izaten dira, hainbat showcase, hau da, kontzertu laburrak, ordu erdikoak, Bilbon, ez dakit, 8 aretotan edo doakoak dira, hori entzuilo jakin dezatela. Doakoak dira, bueno, bimen akreditatuta gaudenok badugu preferentzia, baina doakoak dira. Eta tartean, BBK aretoan, Kubako talde klasiko hau egongo da, Joarrek jartze baldin badu, ea zagutzen duzuen. Залетаю как на праздник, прости. Стер твою движуху ластик, я айсти. Холоден, летом прекрасен. Привык считать валюту, будто я стою на кассе, на массе. Твоя подруга у нас гостит, у тебя нет и их походу уже не отрастит. Найма на бите, поэтому так басит. У меня низкий голос, считай нихуёвый басист. Ай, передал пятку, считай ассист, брази. Если копер, то сообразим. Зеркало в ахуй, ты знаешь, я не отразим. Ezakit entzute zaidan, ez, nik ere ez, uste dut linka beste nora bidali duela. Esan zu kubatarra eta esaten da, kubatarra. Ez da kubatarra. Esan zu kubatarra eta nien. Bai, eta harritu nau pila bat, linkak beste nora beti bidali du asuntoa, hau ez da nik bidali dudan kantua, zenik horixas bidali dut, Pentsatu dute horixas izango zela, hola. Bai, BBK aretoan bihar horixas izango da, eta bueno, badira beste bat gauza, kae isape irratikoek egin dituzte grabaketa berezi batzuk hainbat talderekin, horietara uste dut ezin dugula sartu, pena dut horrekin, ze Merina Grisak zuzeneko grabatuko du berezia, Derbi Motoritasek ere bai, bueno, gero Bilbotik izango dira Kastazabale, izango da Alfred García, izango da Marilia Monzón, izango dira Martela Sartekoak, bueno, pila gauza daude, sorpresaren bat ere bai, kontuz, sorpresaren bat ere bai, eta sorpresa hori kafean zokekoa, nek badakit zer den, ez dut esango, baina gerturatzen ez bihar da, azteazkenaz. Gomendatzen dut gartu. Pasa reakziotik eta emango dizugu zerbait. Esklusiba. Hori, eta horixas, aurkitzen duzu, horixasen ke pasa, entzutan ari zaren bitartean, marabila bat izango zen. Baina ez dakit aukerarik izango dugun horretarako, ze kantu hori, izugarri gustatzen kantua da. Horixasek izan du, bere garaia izan zuen, nik uste dut gaur egun jetxiago dagoela.
ez? Baina, bapatean, ikustea Bilbon, BBK aretoan, hori ikusteko aukera izango delatoan, fantasia iritu zaitu. Nik egia esan ezakite zein den. Orixas, Claro. seguro bai. A ver, kanta jarrita bai, Somos orixas, baina, bueno, nik uste que pasa dela kantua historikoa izan dena, eta hori. Orixas igual, txosnetan dena entzuten zen gara. Bai, ziur. Orion bai behintzat. Akaso errodunani, baina bai. Bueno, tabernetan eta bai, behintzat asko bai. Eta hor beste gauza bat badago, berriz ere, oinatz, adina. Adina bai. Adin kontuak sartzen dira. Bueno, bai, zue, ni bano odola ateratzera, zein iruditzen zaizue. Ondo. Oso ondo. A ver, zein barra bat dizute. Oso ondo, buen equipo. Kontatuko diguzu beharrea ea zelan. Ale ba, gero arte. Agur. Egunon. Arratsaleko 8 puntuan ditugu informazioaren ariaren 3. edizion zaude. Arratsaldeon daizuela. Arratsaldeon entzule, ongi etorri naiz irratira. Ongi etorri entzule informazioaren ariaren 3. edizioan zaude amarratuta. Eguna amaitzerako gertatutako guztiaren errepaso hausnartua dakar informazioaren ariaren 3. edizioak. Naiz irratian eta Sara Iriartek kontatuko digu dena. Eta aipagai hoien zenbait aipamen egingo dizkigu jarraian Pegi Lekuona lankide. Informazioaren ariaren lehen edizioan izan dira, naiz irratian egoera azaltzen. Oinatzez buru. Eta egoi belategik dakartza xehetasunak. Informazioaren ariaren 3. edizioa astelehenetik ostiralera, arratsaleko 8:00 aurrera. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Elkarren arteko konfiantza politikorik ez dagoelako eta PSOEri egotziz adostutakoa bete ez izana, harremanak apurtu ditu PSOE eta Espainiako gobernuarekin Juntseko zuzendaritzak aho batez. La direcció executiva nacional ha decidit trencar el seu suport al Partit dels Socialistes, exercir l'oposició i, evidentment, consultar a la militància. Salva Badiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok, gauzak horrela astearte honetan ezoiko bilkura nazionala iragarri du Juntsek astearte honetarako. Helburu nagusia alderdiko oinarriei erabakiaren xehetasunen berri ematea izango da asteazken honetan antolatuko duten galdeketaren aurretik. Bai, Juntsek PSOErekin harremanak apurtuko dituela iragarri ostean, lasaitasuna mantendu du Espainiar gobernuak edo gutxinez lasai mantentzen denaren irudia eman nahi izan du María Jesús Montero Ogasun ministroa. Trasladaría, por supuesto, mano tendida, que es lo que este gobierno ha hecho desde el primer día que llegó, un diálogo con todas las formaciones políticas en donde hay materias en las que discrepamos, en otras coincidimos, pero hemos encontrado puntos de unión que nos han permitido... Gurean berriz, Euskal Herriko Unibertsitateak 607 milioi euroan finkatu ditu bere aurrekontu beharrak heldu den urterako. Alderdiekin, eta, bueno, pizkat... Legebiltzarreko alderdiekin izandako elkarrizketa erronda batean nabarmendu dute errektoretzako kideek biziraupena ezin dela helburu bat izan unibertsitate publikoarentzat. Eta arlo ekonomikoan ere aurre akordio sinatu dute Gipuzkoako lurralde bus autobusetan, ELA, LAB, UGT eta aurrerako osatutako langile batzordeak aurre akordioa sinatu du PESA zena erosi zuen Abantza multinazionalarekin. Eta nazioarteari dagokionez, Israelek Palestinarren gorpuak entregatzen jarraitzen du, eta hauek hain desitxuratuak daude, non identifikatu gabe ari dirala lurperatzen. Aldi berean, Gazako hondakinen artean galdutako israeldarrak berehala itzultzea eskatu du. Horiek erreskatatzeko makinak bakarrik sartzen ari dira uzten, hondakinetan lurperatutako milaka palestinarrak alde batera utzita. Eta munduan, 900 milioi
pertsona inguru bizi dira pobreziaren eta muturreko arrisku klimatikoen artean harrapatuak. Nazio Batuen erakundearen txosten baten arabera, gutxien duten horiek 80% lehorteak, uholdeak, muturreko bero edo kutsadura jasateko arriskua dute, karga bikoitza beraz, eta horrek are gehiago larriagotzen duela desberdintasun globala. Eta ipatu beharra dugu baita ere, informazio gehiago eta formakuntza gehiago duintasunez hiltzeko eskubide elkarteak eutanasiari buruz informatzeko kanpaina instituzional eta osakidetzako profesionalentzako formakuntza gehiago eskatu du Gasteizko Legebiltzarrean. Informazio kanpaina instituzionala behar direla, eskubide behar nahi bada, jendeak ez daki eskubide behar nahi duenik, unitate... Cristina Valverdek azken borondateen dokumentua izan ditu izpide. Salatu duenez, pasaden urtean 11.000 dokumentu erregistratuetatik soilik 4 onartu ziren. Nos es imposible saber dónde se puede hacer, pero constatamos que es en pocos centros. De hecho, cuando hay personas que solicitan hacerlo en su centro de salud, se les remite o bien a la delegación territorial o bien a la unidad de cuidados paliativos. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Kamioi batek matxura izan du, ene bat errepidean 457 kilometroan Andoainen Irungo norantzan, herri bat itxita dago eta autopilaketak daude. Segura diren nondik norako guztiak, Iker Ribarluzeak. Eguraldi egonkor eta atsegina nagusituko zaigu astearte honetan. Goizean behelaino trinkoa agertuko da barnealdeko bailareta, baina bereziki hego isurialdean, Araba erdialdean, Nafarroa erdi eta hegoan eta Araba hegoaldean, eta bertan gainera desente kostako zaio jasotzea, baina orokorra mintzat eguerdialderako jasoko du, eta behin behelainoa jasostean leku guztietan eguraldi guzkitsua nagusituko da, naiz eta goi-hodeiak ugaritzen joango diren. Arratsaldeko lehen orduetan goi-hodeiak ugariak izango dira, zeruari kolore zuriska emango diote, baina bat ere trabarik egin gabe eguzkiari. Azken orduetan erdi mailako hodeiak barkatu iritsiko dira mendebaldetik barrena, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Hego-haizea ibiliko da, goizean ahul, azken orduetan indarra hartuko du eta bolada zakar batzuk utziko ditu. Arratsaldean kostaldean brisa pixka bat ibiliko da. Temperatura minimoek antzeko baloreetan jarraituko dute, 1 eta 11 gradu bitartean errendituko dira eta barnealdeko txoko batzuetan izotz puntu bat ere izango da. Maximoek aldiz gora ingo dute, bereziki Kantauriar isurialdean, bertan 19 eta 23 gradu bitartean errendituko dira. Eta hego isurialdean aldiz 17 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu samar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Eta nabarmenduko dugu baita ere larrialdi zerbitzuek, Arabako ekoran desagertutako 82 urteko gizon bat bilatzeko lanak hasi dituztela, Berzian ajo bere bizilekutik gertu dagoen landa eremu batean desagertu da gizona, oinez ibiltzera irten zenean astelen goizean. Joarra Izpuru teknikan, urriak 28 da asteartea. Informazioaren aria. Elkarren arteko konfiantza politikorik ez dagoelako eta PSOEri egotzi zadostutakoa bete ez izana, harremanak apurtu ditu PSOE eta Espainiar gobernuarekin Juntseko zuzendaritzak aho batez. Carles Puigdemont alderdiko buruak iragarri du astearte honetan ezohiko bilera nazionala burutuko dutela eta erabakia militantziaren esku utziko dutela. Goibelategi. Esperotakoa bete da, baina ikusteke dago oraindik noraino heltzen den Juntsen azken ordagoa eta batez ere zer nolako eragina duen legealdian. Akordioa Juntseko zuzendaritzak Perpignan asteleen goizean egindako bilera luzearen ostean heldu da. La Direcció Executiva Nacional ha decidit trencar el seu suport al Partit dels Socialistes, exercir l'oposició i, evidentment, consultar a la militància. PSOErekin harremanak apurtuko zituztela jakinarazi ostean zuzentzen duen alderdiak hartutako erabakiaren xehetasunak azaldu ditu hedabideen aurrean Carles Puigdemontek. A diferència d'altres, insisteixo, nosaltres no estem disposats a continuar ajudant un govern que no ajuda Catalunya. Ni aquest govern ni qualsevol altre que no ajudi. Pedro Sánchezena Katalunia babesten ez duen gobernu bat dela argudiatu du Puigdemontek eta beste alderdi batzuk ez bezala beraien helburu bakarra Kataluniaren alde lan egitea dela. Ez du zehaztu, baina azken esaldi hori Esquerra Republikanari erreferentzia eginez esan duela pentsaliteke. Potser hi ha confiança política a nivell confiança personal, però no a nivell polític, que és del que es tractava de construir venint d'on venim de tan lluny.
Si hem d'arribar lluny, potser que ens comencem a fer una mica de confiança, però la confiança s'ha d'acreditar. Ez dukatu presidentoiak bi alderdiek saiakerak egin dituztela, baina dio konfiantza pertsonala garatu duten arren konfiantza hori ez dela maila politikoan gauzatu. Perquè hem arribat a acords polítics, i alguns de molt importants, però no s'han executat ni en temps ni en forma. Eta akordio oso garrantzitsuak erdietsi dituzten arren, PSOE-ri egotzi dio akordio hauek ez betetzea ez edukietan, ez da epeetan ere. Gauzak horrela, astearte honetan ezoiko bilkura nazionala iragarri du Juntsek, helburu nagusia alderdiko oinarriei erabakiaren xehetasunen berri emate izango da asteazken honetan antolatuko duten galdeketaren aurretik. Azken hilabeteetan Juntsek Sánchezen exekutibari bota dizkion erronkak etengabekoak izan dira. Besteak beste, eskubide sozialei buruzko omnibus dekretori emandako ezetza, edo lanaldia astean 37 ordu terdira murrizteari uko egitea. Baina Madrilen baino, Juntsen arazo nagusia etxean legoke. Inkesta guztiek beherakada nabarmena aurrekusten diote Katalunian bereziki Alianza Katalana ultraeskuindarraren aurrean. Gauzak horrela, Juntsek bere hauteslegoaren aurrean itxura indartsuago bat ematen saiatzen ariko litzateke. Ikusi beharko dugu zeintzuk diren erabakiaren ondorioak. Bain zuzen, Juntsek PSOE-rekin harremanak apurtuko dituela iragarri ostean, lasaitasuna mantendu du Espainiar gobernuak alderdi katalanaren erabakia errespetatzen dutela diote, baina alternatibaz ongi hausnartzeko ere eskatu die María Jesús Montero, Ogasun ministroak. Trasladaría, por supuesto, mano tendida, que es lo que este gobierno ha hecho desde el primer día que llegó, un diálogo con todas las formaciones políticas en donde hay materias en las que discrepamos, en otras coincidimos, pero hemos encontrado puntos de unión que nos han permitido, desde luego, sustanciar avances en el conjunto de la ciudadanía, que es en definitiva lo que la política se tiene que dedicar. Eta Euskal Herritik EAJak ez du iraunkortasunik ikusten Pedro Sánchezen gobernuan. Jeltzalen ustetan, Juntsek aurreikusitakoa bete besterik ez du egin, gehiago direla ezezkoak, EAJaren ustetan Sánchezek ardurak hartu behar ditu eta gehiengoak sortu. Hala ez bada, gehiengo eta aurrekonturik gabeko parlamentu bat ez dela denboran oso iraunkorra izango esan dute. Informazioaren aria. Bestelako kontu politikoetan ere esango dugu, alokairuzko etxebizitza parke publiko handi bat erdiesteko asmoz, zuzenketak aurkeztu dizkiola EH Bilduk, EAJ eta PSren etxebizitzaren egoera eraldatzeko salbuespen legeari. Ela sindikatuak ere gogor kritikatu du hau eta Euskal Autonomia Erkidego osoa eremu tentsionatu izendatzea eskatu du. EH Bilduk ez du begi honez ikusten, EAJ eta PSek etxebizitza lurra eta hirigintzarako egindako lege proposamena. Talde independentista beldur da inbertsio publikoak poltsiko pribatuen eta amaituko ezote duen. Aurrez adierazi izan dugun bezala, berretsi nahi dugu lege proposamen honek ez duela helburu etxebizitza parke publikoa nabarmen handitzea, ez du helburu ere sektorean interbentzio publikoa areagotzea. Uste dugu oinarrian EAJak eta PSek interes pribatuetan pentsatuz egin dutela lege proposamen hau, azken finean sustatzaile pribatueri errentagarritasuna are handiagoa izango dela bermatzeko. Hori dela eta 57 zuzenketa aurkeztu dituzte, alokairuzko parke publiko handi bat sortzea posible egingo luketenak. Lehentasunezko afera dela dio Xabier Astigarraga parlamentariak eta datuak eskaini ditu. Azken 5 urteetan alokairuzko babesezko 2500 etxebizitza eraiki dira. Etxebizitza eskariak 80.000 dira. Helburua egungo ahalmen ekonomikora egokitzeko etxebizitzaren prezioa merkatzea dela deritzo EH Bilduk lege proposamenaren norabidea kontrakoa dela baina. Gure proposamenari dagokionez, gure zuzenketa gogo eta orokor hori erantzuten diote eta hori dute abiapuntu, eta koherenteak dira aurreko astean Peio Txandianok aurkeztu zuen EH Bilduk osatutako proposamenarekin Jaurlaritzaren eta Aldundien aurrekontuen negoziazioari begirakoak. Sinetsita gaude, une honetan, lehentasun politiko osoa izan behar duela etxebizitza politikak eta etxebizitza larrialdiari egiturazko erantzun bat eman behar zaiola.
Horrez gain, lege proposamenak hirigintza tramiteak arintzea proposatzen du. Ados da Astigarraga, baina modu tasatuan egin behar dela eta ez orokortuan. Marra gorri asko pasa baita daitezke, adibidez, inguru giroa babesteko bermeak. Zentzu horretan, EH Bilduren proposamenean bilirateke kasuak arintze hori baimentzeko. Lehena, administrazio publikoak sustatutako promozioa izatea. Eta bigarrena, proiektu pribatua izanik, etxebizitza babestuak 4-3 gora egotea, lege proposamen berriak udal eskuduntzak errespetatzea galdegin du Astigarragak. Eta ELA sindikatuak bestalde lege proposamenak merkatu logika elikatzen jarraitzen duela kritikatu du. Hori irautzeko besteak beste, barne produktu gordinaren gutxienek 2% etxe bizitza publikoan inbertitzeko bideratzea galdegin du. Horrekin batera, Euskal Autonomia Erkidego osoa eremu tentsionatua izendatzea, gehienezko alokairurako indizea sortzea, etxe bizitza hutsak alokairura bideratzea eta jabeko handientzako irizpidea ere ezabatzea. Aitor Murgia, ELA sindikatuko azterketa bulegoko arduraduna da. Eskumenen aitzakia erabilita, nasketa bat dago, noren esku egon daitezken, udaletxeen esku, Eusko Jaurlaritzaren esku, eta honek zailtzen du zeharo neurri orokorrak hartu ahal izatea. Eta politikaren lehen lerrotik erretiratzeak eman dion lasaitasunetik, PSE Euskadiko Ezkerrako presidente, legebiltzarkide eta etaren amaierako negoziatzaile izandako Jesus Segigurenek Memorias Politikaz liburua aurkeztu du, eta bertan alderdikideek babestua egonda, askotan ezerosoa izan zaien arren. Bertan, etaren amaieraren bere lekukotasuna eta ikuspegia ematen du. Jesus Segigurenen Memorias Políticas liburuak beste 3 azpiatal jasotzen ditu. El infierno de la transición vasca, reflexiones eta el fin de ETA segun ETA. PSeren pisuzko kargu historiko eta garaikideak batu dira bertan, horietako askok haren aurka egin zuten garaian Euskadiko Ezkerratik zetorren politikariak sarritan argitu baitzen alderdiko zuzendaritzako zuzentarauen aurka bereziki bizikidetzari zegokionean. Liburuaren egileak aitortu du idazten hasteko arrazoi nagusia trantsizioaren urteak erreferendum konstituzionala eta gobernu autonomikoaren hasiera kontatzea izan zela. Baina ziur asko azken urteetan Ezker Abertzale eta PSOEren artean egindako zubi lanengatik oroituko da bereziki. Arnaldo Otegirekin batera Elgoibarko Txillarre baserrian hasitako elkarrizketei eutsi zien alderdiaren iritziaren aurka eta baita etaren eta Moncloaren arteko zubi guztiak lehertu ostean ere Madrileko aeroportuko T4arekin batera. Yo siempre digo que de la T4, de esos escombros salió la paz, porque ya se hizo incompatible la política que quería hacer Batasuna y la asistencia de ETA. Y además Rubalcaba les dijo bien claro, ¿no? O balas o votos. Entonces, si querían hacer política, había que terminar con ETA. Genebako elkarrizketak ez ziren ongi amaitu eta azkenean Euskal Herria eta bere gizarte zibila izan ziren etaren desegite eta armagabetzeaz nagusiki arduratuko zirenak. Baina Ikikurenek Arnaldo Otegi eta beste batzuekin mantendutako elkarrizketak egungo giro politikoa lortzeko gakoetako bat da ziur asko. Eta goizeko 8:04 direla ere esango dugu Euskal jendartea erabakitza eskubideren alde dagoela azaleratu duela Naziometroren 7. azterketak. Honen emaitzak ezagutzera eman dituzte Telesforo Montzon elabeko kidek eta ondorioztatu dutenez Euskal Herriko populazioa oro har erabakitza eskubideren alde dago beti ere bide demokratiko eta adostutik gauzatzen baldin bada prozesua. Erabakitza eskubidearen inguruko jarrerari dagokionean Telesforo Montzon elaborategiak azaldu du aldeko joera oso orokorra eta evolutiboa dela, naiz eta intentsitatea aldatu lurralde eta belaunaldiaren arabera. Halaber, Euskal jendarteak atxikimendu handiagoa sentitzen duela baieztatu dute Euskal Herriarekiko, Frantziar eta Espainiar estatuekiko baino aldea oso handia ez bada ere. Esaterako aipatu dute Nafarroan Nafarra izatearen sentimendua gaientzen dela eta Ipar Euskal Herrian antzeko zerbait gertatzen dela. Banaketa administratiboak eragindako aldea beraz, kontuan hartzekoa da ere. Barometroa osatzeko Euskal Herriaren inguruan ere galdetu diete inkestan parte hartu dutenei Euskal Herritarrentzat Euskal Herria
zer den argitze aldera. Gehiengoari kontzeptua aipatuta 7 lurraldiak datozkio burura, galdetutakoen erdia baino gutxiago dira hala ere. Gertutik jarraitzen dio Euskal Autonomia Erkidegoarekin lotzen dutenen proportzioak. Izendatzeko moduaz ere galdekatu dituzte Euskal Herri osoko biztanleak eta erdia baino gutxiago da Euskal Herria baliatzen duena 7 lurralde deitzeko, baina gehien erabiltzen den terminoa da. Euskadi eta País Basko gutxiago erabiltzen dira beraz. Azaldu dutenez, erabakitzeko eskubidearekiko jarreran eragin handia du afera identitarioak, baina baita arlo praktikoak ere. Horrela, antolakuntzaren eta kudeaketaren alorrean burujabetzarekiko jarrera positiboa du Euskal jendarteak. Hori islatzen dute azken naziometroan jasotako datuek agerian uzten baitute herritarren eskaria dela Euskal Autonomia Erkidegoaren, Nafarroako Foru Komunitatearen eta Euskal Hirigune Elkargoaren arteko interkonexioa handiago izatea. Izan ere, biztanleriaren 48% inguruk lurralden arteko harreman estuagoak babesten ditu eta horietako 21%ek erakunde partekatuak sortzearen alde egiten dute. Soilik 29,8% nahiago du egungo bereizketa administratiboa mantentzea. Burujabetza eskuduntza aldetik, Euskal Autonomia Erkidegoko autonomia estatutuarekin eta Nafarroako amejoramenduarekin oroar, konforme dago jendea. Independentziarekiko Euskal jendarteak duen jarrera ezin da behar bezala ulertu neurtu dituzten datuekin soilik kontzeptu asko elkar gurutzatzen baitira norberaren irizpide ideologikoen arabera. Hori bai, bi ondorio atera dituzte. Alde batetik, Euskal Herrian estatu propio bat edukitzearen aldeko borondateak babes garrantzitsua duela eta bestetik, aldeko jarrera hori neurri handi batean bide demokratiko eta adostuetara baldintzatuta dagoela. Euskal Herrian abertzaletasunetik sortu daiteke jarrera erreakzionario bat galderari erantzunez, erantzuna gazigozoa da, oraingoz ez, baina oraingoz. Azaldu baitute jendea sumatzen ari dela jarrera erreakzionarioen gorakada bereziki migrazioarekin eta aniztasun kulturalarekin lotuta. Eta Ziemen, Kopieters eta Iratzar Fundazioa antolakundek subiranotasun aldarrikatuz jardunaldi antolatu dute Bruselan azaroaren 4. Ekitaldiak autodeterminazio mugimenduek indar erreakzionarien olatu berriari eta Europako eskuin muturraren gorakadari nola erantzuten dioten aztertuko du. Ohar batean azaldu dutenez, Europan geroz eta ageriakoak dira bi fenomeno garrantzitsu, batetik hiritarrak eta estatuak subiranotasuna nazioz gaindiko erakundetara eramaten ari dira, bestetik pertsona komunitateak eta autogobernua indartzen dituzten mekanismo demokratikoak privatizatzen ari dira ere pixkanaka. Ondorioz, uste dute subiranotasuna herriaren gandik, korporazio pribatuen gandik eta nazioz gaindiko erakunden gandik aldentzen ari dela. Eta testu inguru honetan, nabarmendu dute ideologia post-neoliberalekin lotutako diskurtso berriek sustatzen dutela demokraziak subiranotasunik gabe funtziona dezaketen ideia, eta uste hori ere, aldi berean ez dela errealista eta arriskutsua izan daitekela ere gizartearentzako. Goizeko 8:20 direla, osasun kontuak aipagai dauzkagu goiz honetan, izan ere informazio gehiago eta formakuntza gehiago aldarrikatuz, duintasunez hiltzeko eskubide elkarteak elkarretaratzea baino, agerraldia burutu du Gasteizko Legebiltzarrean, eta bereziki osakidentzako profesionalentzako formakuntza gehiago eskatu dute. 2021 onartu zen eutanasiarako eskubidea barne biltzen duen legea. Elkarteak orduzgeroztik egindako bidean izandako akatsak eta ongi egindakoak partekatu dituzte parlamentuko batzordean. Lakuako osasun sailaren arabera, legea onartu zenetik 123 pertsonari eskaini zaio Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan hiltzeko laguntza medikua. 2022 eta 2024 urte artean eskariak bikoiztu egin ziren. Pasaden urtean 74 eskaera jaso ziren eta 59 prozedura eraman dira aurrera. Elkarteko eledun Iñaki Alegriak onartu du legea oso lagungarria izan dela familia askorentzako, baina hobetu beharrekoak badirela informazioa eta formakuntza. Hori dela eta kanpaina instituzionalean beharra azpimarratu du gripearen kontrako txertaketarekin egiten den moduan esaterako. Horrez gain, sedazio paliatiboekin saiesten ari diren eutanasia prozeduren inguruan jardun dira legeak profesionalei sedazio horiek egiteko lasaitasuna eman diela argudiatuz. Informazio kanpaina instituzionala behar direla, eskubide behar nahi bada, jendeak ez daki eskubide behar nahi hori duenik, unitate administratibo bat kasu horiek
bideratu ahal izateko, profesionalentzako prestakuntza. Cristina Valverdek azken borondateen dokumentuak izan ditu hizpide. Salatu duenez, pasaden urtean 11.000 dokumentu erregistratuetatik soilik 4 onartu ziren. Nos es imposible saber dónde se puede hacer, pero constatamos que es en pocos centros. De hecho, cuando hay personas que solicitan hacerlo en su centro de salud, se les remite o bien a la delegación territorial o bien a la unidad de cuidados paliativos. No se han puesto medios nuevos ante la demanda creciente y no es de recibo que la espera sea de un año en la delegación territorial, donde aparece que solamente de los 11.000 documentos de voluntades anticipadas hechos el año anterior, solamente un 4% se han realizado por el nuevo decreto. Kasu hauetarako ere informazio gehiago galdegin dute eta horrekin batera bitarteko material eta mediku gehiago. Besteak beste, langile sozialen presentzia inkorporatuz prozedura hauen kudeaketan. Eta Osakidetzako zuzendaritzak eta osasun sailak Bilbo inguruan sigelosi gaixotasunaren 5 kasu atzeman dituztela baieztatu dute. Sigelosia bakterioek eragindako esteetako infekzio akutua da. Baieztatutako kasuez gain beste 3 balizko kasu ikertzen ari dira. Ikerketa zabalik jarraitzen du eta prebentzio neurriak mantentzen dira. Osasun sailak gogorarazi du garrantzitsua dela oinarrizko higiene neurriak indartzea, batez ere jan aurretik eta komunera joan ondoren eskuak maiz garbitzea. Sigelosia esteetako infekzio akutu bat da, Shigella generoko bakterioek sortua, batez ere bide fekal ahotik transmititzen da, kutsatutako material kantitate txikiak beste pertsona baten ahoarekin kontaktuan jartzen direnean, dela kontaktu zuzenaren bidez, dela elikagaien, uraren edo gainazal kutsatuen bidez. Sintoma ohikoenak sukarra, sabeleko karranpak eta beherakoa dira eta batzuetan mukia edo odola izan dezakete. Normalean gaixotasunez berez konpontzen da, 4-7 eguneko epean, baina ur txikietan adineko pertsonetan edo higiene baldintza eskasak dituzten testu inguruetan komplika daiteke. Eta aipatu beharra dugu baita ere gripea izan ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak gripearen eraginaren aurrean ez lasaitzeko deia egin du eta txerto hartzera animatu ditu ere herritarrak bere intzidentzia gora egiten ari delako. Imanol Pradales osasun sailburuarekin eta Osakidetzako zuzendari nagusiarekin bizitatu du Areiltza doktorearen ambulatorioa Bilbon. Bisita hori erabili du gizarteari txertaketaren garrantzia gogorarazteko Euskal Autonomia Erkidegoko intzidentziaren hazkundearen aurrean. Mesedez, txertoa jarri oso importantea da eta atzo bertan amari esaten nion, nire ama edadeko pertsona ere bada, eta handik ez du txertoa jarri. Mesedez ez erlajatu eta zuen osasun zentroetatik pasa edo kasillan bertan makunodromotik pasa mesedez. Aurten 1.735 kasurekin aurreko urteetako zifrak 3 dira. Osasun sailburuak Alberto Martinezek esan du aurten gripea lehenago hasi dela eta indar handiagoarekin eta gizarte gisa erantzun eta neurri sendoak hartu behar direla. Lo que estamos viendo es que a nivel asistencial se ha adelantado con respecto al año pasado por lo menos 4 semanas. Tenemos las cifras que tendríamos a final de noviembre, tanto en número de casos, especialmente en Vizcaya, quiero insistir que es en Vizcaya, con un número, como ha comentado el Lehendakari, de ingresos hospitalarios que multiplica por 9, multiplica por 3 la incidencia, pero multiplica por 9 los ingresos y multiplica prácticamente por 8 el nivel de ingresos en la UCI. Esto quiere decir que a nivel asistencial está impactando. Urriaren 20tik 26ra Osakidetzak 583 kasu erregistratu ditu. Ingresatuen kopurua 9 aldiz eta ziukoa 8 aldiz igo dira. Txertaketa kanpainan 300.000 dosi inguru banatu dira dagoeneko, 60 urte baino gehiagoko 134ak jaso dute txertoa, egoitzetan 7ak gripe txertoa eta 60ak COVID txertoa jaso dute. 659 hilabete tarteko idagokionez, 11.000 eta 800 aurrek jaso dute txertoa. Horretarako ireki dute txertaketa indartzeko zentrua Bilboko La Casillan. Aurreko astean ireki zizkien ateak 14 urtetik gorako herritar guztiei eta egunero 1.500-1.600 pertsona inguru bertan txertatzen dira. Informazioaren aria.
115.000 lagun elkartu dira Gernikako urriko azken asteleneko merkatuan, dermatosiaren agerraldia dela eta ere, ganadurik gabeko merkatu izan da, eta gazta hoberenaren saria Nafarroko Eulate gaztandegierentzat izan da, hain zuzen, 7.400 eurotan saldu da hau. Eta aberei eragiten ari zaien dermatosis nodular kutsakorra mintzagai, Markina Xemengo ekoizle den Arkaitz Baskaranek kezkaz hartu du gaitzonen edapena. Arduriaz, arduriaz, bakotxine gaixotasun barri geixia saltzen die, bai pertsonetan, bai animalizitan, bakotxine ez dakigu nundiko zer urtetzen da bene honek gaixotasunok, azaldu zan frantzilelenko foko bat, da gero on giron aldin azaldu dela, da bakotxin gerturatzen, da arduriaz. Oraingoz ez da Euskal Herrian kasurik erregistratu, baina duela 2 urteko gaixotasun hemorragiko epizotiko agerraldia dauka gogoan ere, Baskaranek. Oindala urtebiko kasuen adibidez, oindala 2 urte EH edo enfermedad hemorragikoa baubina izeneko gaixotasun egozan hemen, da ordun bebardin hasi izan, entzutezin urrineko kontu ezelan Extremadura aldin ebilela gaixotasune, da beti urrinien ez da helduko esperantza horrekin, da azkenin ona beheldu izan, da Jesucristo zarraskixe iban gure ganauen hartu. Eta urtero legez produkturik onenak saritzeko eguna izan da ere, barazkietan Bior Txatxu baserria izan da nagusi, frutetan berriz, Uxar Beitri baserria gailendu da, eta lore eta landaretan Hortu Berri izan da garailea. Lehen sektoreari jarraiki, esan beharra dugu ere, Bergarako zezenak ganadutegiko 90 abelburuak sakrifikatu beharko dituztela, tuberkulosi kasu bat atzeman ostean. Europar Batasuneko araudia oso zorrotza da horretan, eta 100% intzidentzia gaindituz gero, ukuiluko animaliak guztiak hiltzera behartzen du, Bergarako zezenak ganadutegian gertatu den bezala. Aurten Gipuzkoan hauteman den bigarren behi tuberkulosi agerraldia da, pasaden otsailean, Debako Saka ganadutegiak 160 abere sakrifikatu behar izan zituen arrazoi beraren ondorioz. Eta Kaparrosoko makroetxaldeko 2 zuzendari kondenatu dituzte ingurumenaren aurkako delitua gotzita 2021 batean ekologikoki babestutako eremu bat kutsatzegatik. Bakoitzari urtebeteko espetxe zigorra ezarritzaio eta 14 hilabetez 12 euroko isuna ordaindu behar izatea kondenatutako egun bakoitzeko. Gainera, 14 hilabetez abeltzaina edo nekazaritza jardueretan lan egiteko gaitasunik gabe uzten dituzte. Sustraiak eta Greenpeaceek jarri zuten salaketa makroetxaldean aurkako Nafarroako plataformaren izenean. Hauek 3 urteko espetxe zigorra eskatzen zuten. 30 segundu goizeko 8:30 izan daitezen eta kirol kontuetara egingo hartu salto, Euskal Herriko Unibertsitateak 607 milioi eurotan finkatu ditu bere aurrekontu beharrak ondorengo urterako. Legebiltzarreko alderdiekin izandako elkarrizketa erronda batean ere nabarmendu dute errektoretzako kidek biziraupena ezin dela helburu bat izan unibertsitate publikoarentzat. Jose Ramon Bengoetxea EHUko errektorea, Astitxu Garai, Bizkaiko kampuseko errektore ordea eta Javier Barona gerentea, EAJ, EH Bildu, PS, Sumar eta PPko talde parlamentarioekin bildu dira 2026ko aurrekontuen negoziaketa hitz egiteko. Alderdiekin, eta, pixkat horren inguruan, eta zuek gehitu ditzazkezu ikuspegitik, nola ikusten gaitu zuen, eta zentzu horretan. Datorren urteari begira errektoretza taldeak premia nagusien diagnostikoa egin du, atalka banatuta eta jakinarazi du guztira 607 milioi eurokoa dela beharra. Errektoretza taldeak adirazi du ere EHUk jasotzen duen finantzaketa ez da iristen unibertsitate sistemaren lege organikoak ezarritako erdira ere. Euskal Autonomia Erkidegoko barne produktu gordinaren 100% 900 eta 80 milioi eurokoa izango litzatekelako. Errektoretzak hortarazi du EHUri zuzenean ikerkuntzarako ematen zaizkion funts publikoak ez direla azken 10 urteetan eta ikerketarako laguntza teknikoa ezinbestekoa dela bikaintasunean aurrera egiten jarraitzeko. Talde politiko guztiak ere presta gertu dira 2026ko aurrekontuek unibertsitate publikoaren beharrak ase ditzaten lan egiteko EHUtik jakinarazi dutenez. Lab sindikatuak iragarri duenez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikastoletako langilek mobilizazioak hasiko dituzte, sindikatu abertzaleak eta Alakoako hezkuntza sailak 2023an sinatutako akordioa ez dela betetzen ari salatzeko.
Kezka eta haserrea adierazi du LAB sindikatuak batetik ikastoletako langilei eta sare publikokoen arteko soldata parekatzeari dagokionez langile guztiengan ez dela egin dio LAB sindikatuak. Eta bestetik egin beharreko homologazioaren inguruko azterketaren kasuan ezarritako epeak aspaldi gaindituta daudela salatu du, hasteko borondaterik ez dagoela gaineratuz. Eta akordioa berriz, Gipuzkoako lurralde bus autobusetan, ELA, LAB, UGT eta aurrerak osatutako langile batzordeak aurre akordioa sinatu du, PESA zena erosi zuen Abantza multinazionalarekin. Gatazka honek Donostiatik Bilbo eta Gasteizerako ibilbidei, Loioko aireportukoari eta Debabarrena eta Debagoiena eskualdekoei eragin die. Azara Dominguez Gipuzkoako mugikortasun diputatuak akordio ospatu du balioan jarri du azken urteetan Lakuako gobernuko ekonomia, lan eta enplegu sailak eskatuta baikindako lan diskretu eta jarraitua. Eta grafikagintzan Nafarroako hitzarmen propioa beharrezkoa dela ere aldarrikatu dute, LAB, ELA, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek eskaera honen aldeko 400 langileren sinadurak eraman dituzte patronalaren egoitzara eta kopuru honek sektorearen laurdena suposatzen duela ere azpimarratu dute. Sindikatuaren arabera, martxoan hitzarmena negoziatzeko egindako eskaerari patronalak entzungor egin zion. Oraingo honetan, elkarrezketarako eskaera berresteaz gain, langileen zuzeneko ahotsa helarazi nahi izan dute sindikatuek. Eta ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek Bizkaiko autoeskolen greba iragarri dute azaroaren 4 eta 5 azaldu dutenez, patronalaren blokeoa salatuko dute hitzarmen kolektiboaren negoziaketan. Elak salatu duenez, patronalak ez du soldatak KPIaren arabera eguneratu. Horrekin batera, elak ziurtatu du ez dutela lanaldia murriztea onartzen eta ez daudela osasun arloan hobekuntzak egiteko prest. Horren bestez, sindikatuek 2 greba egun deitu dituzte patronalaren jarrera pasiboa salatzeko. Gainera, negoziazioak aurrera egin gabe jarraitzen badu, greba egun gehiago izango direla mehatxatu dute. Informazioaren aria. 900 milioi pertsona inguru bizi dira pobreziaren eta muturreko arrisku klimatikoaren artean harrapatuak. Nazio Batuen erakunderen txosten baten arabera gutxien duten horiek, 180 lehorteak, uholdeak, muturreko beroa edota kutsadura jasateko arriskua dute, karga bikoitza beraz, eta honek are gehiago larriagotzen duela desberdintasun globala. Haoliang Xu, garapenerako Nazio Batuen programaren bitarteko administratzaileak eman du Oxfordeko pobreziaren eta giza garapenaren ekimenarekin batera ondutako txostenaren berri. Honen arabera, 1.100 milioi lagun inguru edo aztertutako 109 herrialdietako 6.300 milioi biztanleen 118 dimentsionitzeko pobrezia akutuan bizi dira, eta hainbat faktore hartzen ditu barnean, hala nola aurren heriotza tasa, etxe bizitza, saneamendua, energia elektrikoa eta hezkuntza. Pertsona hauen erdia ere adingabea dela jakinarazi dute. Ikerketak azaltzen du ere familia pobretuak bereziki zaurgarriak direla, asko sektore kalteberen menpe daudelako, hala nola nekazaritza edota lan informala. Eta berotze globalarekin balitekena da egoera are gehiago okertzea. Berriz, nazioartetikan ere, esango dugu, Israelek Palestinarren gorpuak entregatzen jarraitzen duela, hauek aski desitxuratuak daude, non identifikatu gabe ari diren lurperaketak egiten, eta aldi berean, Gazako hondakinen artean galdutako israeldarrak berehala itzultzea eskatu du. Horiek erreskatatzeko makinak bakarrik sartzen ari dira uzten, hondakinetan lurperatutako milaka palestinarrak albo batean utzita. Israelek itzultzen dituen gorpu gehienak abusu eta tortura zantzuak dituzte, eta horrek zaildu egiten du haien identifikazioa. Kasu batzuetan, esekuzio sumarioen zantzuak ere agertzen dira. 195 hilotzetatik 72 bakarrik izan dituzte identifikatu. Osasun agintariek webgune bat prestatu behar izan dute familiek hilotzak, markak edo objektu pertsonalak irudiz identifikatu eta aurkitzeko. Eta bestalde, Israelek ez du onartu Gazan espezializatutako ekipamendurik, ez da palestinarrek hilabeteotan eskatu duten makineria ere, baina igandean Egiptoko talde bat sartu zen Gaza hirian, hondakina mugitzeko makina eta hondea makinekin. Gazako gobernuak gogor kritikatu du zerrendara Israeldarren gorpuak bilatzeko soilik makinak eramaten ari diren zenbait erakunderen moral bikoitza eta gogoratu du gorputz bakar bat berreskuratzeak 12 orduko lana behar izan dezakeela suntsipenaren tamaina dela eta.
Eta albistea bukatzadera ere kultur kontuak aipagai, izan ere ezberdin berdinak proiektuaren Iruñeko nupeko frontoian eskainiko den emanaldi esklusibo aurkeztu du Eusko Ikaskuntzak. Nortasunaren inguruan hausnartzeko esperientzia eszeniko batez gozatuko dute bisitariek. Eusko Ikaskuntzak azaldu dutenez, forma berritzailea aurkeztuko da. Ikusleak ez dira eserita egongo, zutik jarraituko dute ikuskizunaren garapena, holtzako espazio ezberdinetan sortzen diren gune eta elkarrezketa dinamika desberdinen artean mugituz. 7 emanaldiko bira egiten ari da Euskal Herrian zehar, Bilbon estreinatu zuten urriaren 24an eta 25ean eta Iruñan aurkeztu ondoren, Donibane Garaziko jaialai pilotalekuan izango dira, azaroaren 28an, Gasteizeko Europa Jauregia abenduaren 12an eta Donostiako Tabakalerako patioan abenduaren 19an eta 20an. Eta musika kontuak ere bai, Latzen talde oinatiarrak dauneko iragarri du noiz abiatuko duen itzulerako bira, urtarrilaren 3an izango da Atarrabian. Hauek dira jada jakinarazi dituzten hitzorduak. Atarrabian beraz lehen kontzertua Totem Aretoan urtarrilaren 3an. Bilbon urtarrilaren 10ean joko dute, Santana 27 aretoan. Gasteizen Jimmy Jazzen urtarrilaren 17an. Azpeitian San Agustin Kulturgunean otsailaren 7an. Madrilen Rebilaiben otsailaren 27an. Zamoran ekainaren 12tik 13ra izango den Zeta Laiben. Kartagenan uztailaren 3tik 5era egingo den Rock Imperium. Santa Coloma eta Grameneten uztailaren 3tik 5era egingo den eta egun berdinetan egingo den Barcelona Rock Fest jaialdian, momentuz baieztatu dute azken kontzertua bilanekoa izango da. Valentzian abuztuaren 5etik 8era egingo den Leyendas del Rock jaialdian. Atortxu Rocken igo ziren berriz agertokira taldekideak eta Memento Mori aurrerapena kaleratu zuten duela egun batzuk disko berriaren aurrerapena hain zuzen ere. Informazioaren aria. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala. Itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta. Egunero zabalik. Gosaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta. Plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 946-86500 telefonoan edo www.talasoterapiazelai.com webgunean. Euskotrenek jakinarazten du. Benetako lurruntren batean bidaiatu nahi duzu, zatoz Azpeitiko Euskotren Museora. Irterak larunbat igande eta jaiegunetan astelenetan izan ezik. Gozatu familian bidaia astezin batez. Informazio gehiago museoa.euskotren.eus. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak,
Erresistentzia historioen zinemaldia, dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago ariaka.hernani.eus. Hernaniko udala. Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurregin, trampak agerien utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa beresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko beratziak, hogei gutxi pasata, heldu zegu, analisi mailan enteronria eta goiz honetan zuzendarien txanda izango da. Hemen dauzkagu, Berri eta Gara egunkarietako zuzendariak, Amagoia Mujika eta Iñaki Soto, egunon? Egunon. Zer modu zaudete? Bueno, txar guztiak enduta ondo ez. Dauzkagu batzu gainera baina. Urrian ez dakit, politikak hartu du temperatura gehiago edo? Politikeriak bai. Politika ez dut uste. Winston Churchillek esaldi boroia botako zituen euskal politika gintzari buruz gaur egun. Ez dakit, gaurko lehen aipagaiak politikatik edo politikeriatik edo bietatik izan dezakeen, baina egitate bat dena da, elkarren arteko konfidantza politikorik ez dagoela argudiatuta, eta PSOEri egotziz adosturikoa bete ez izana, harremanak apurtu ditu Juntsek, PSOE eta Espainiar gobernuarekin. Carles Puigdemont alderdiko buruak iragarri du ere, astearte honetan ezoiko bilera nazionala izango dutela eta erabakia militantziaren esku utziko dutela. Esperotakoa bete da, baina ikusteke dago oraindik noraino heltzen den Juntsen azken ordagoa eta batez ere zer nolako eragina duen legealdian. Akordioa Juntzeko zuzendaritzak Perpignan astelen goizean egindako bilera luzearen ostean heldu da. La Direcció Executiva Nacional ha decidit trencar el seu suport al Partit dels Socialistes, exercir l'oposició i, evidentment, consultar a la militància. PSOErekin harremanak apurtuko zituztela jakinarazi ostean, zuzentzen duen alderdiak hartutako erabakiaren xehetasunak azaldu ditu hedabidean aurrean Carles Puigdemontek. A diferència d'altres, insisteixo, nosaltres no estem disposats a continuar ajudant un govern que no ajuda Catalunya. Ni aquest govern ni qualsevol altre que no ajudi Catalunya. Pedro Sánchezena Katalunia babesten ez zuen gobernu bat dela argudiatu du Puigdemontek, eta beste alderdi batzuek ez bezala beraien helburu bakarra Kataluniaren alde lan egitea dela. Ez du zehaztu, baina azken esaldi hori ERZ-eri erreferentzia eginez esan duela pentsa daiteke. Potser hi ha confiança política a nivell confiança personal, però no a nivell polític, que és del que es tractava de construir venint d'on venim de tan lluny. Si hem d'arribar lluny, potser que ens comencem a fer una mica de confiança, però la confiança s'ha d'acreditar, no es pot donar per suposada. Gauzak horrela, astearte honetan ezoiko bilkura nazionala iragarri du Juntsek astearte honetarako, helburu nagusia alderdiko oinarriei erabakiaren xehetasunen berri ematea izango da, asteazken honetan antolatuko duten galdeketaren aurretik. Bai, jakin nahi dugu, ea zuek nola ikusten duzuen haustura hau, ezakit Pedro Sánchezek jakingo du hau gainditzen, beste behin Manual de Resistencia, bere liburuak esaten zuen bezala, edo erorketa baten hasiera hasi da, zuek nola ikusten zuen hau? Bueno, nik uste erorketaren hasieratik egon dala, mamu hori beti ez, egon da, eta gero hor sortzen den zalaparta horrek ere laguntzen du ez, pentsatzen Sánchez eroriko dela, badakigu oso erresistentea dela. Esperotakoa zan Puigdemontek urratxau egitea, baina ez du ezer argitu. Esperotakoa zan hori ez, igual, esate bai hautsiko dugu, baina ze ondorio ez du esan ez. Berak bakarrik hitz egin du, kazetari entzat ez du tarterik eman, erantzuteko hor dauden
inkognitak, zer gertatuko da hemendik aurrera. Ikusten nahi gana da, segurazki, aurre kontuetan, aurre ez dela adostasunik egongo, eta bai, izan daiteke gainbera baten hasieraren hasiera. Baina hortik aurrera ez nuke jakingo esaten benetan ze ondorio dauzkan honek. Honak ez hori argi dago. Bai, ados nago joera baten edo dinamika baten azken urratsa dela, baina dinamika berdina izan da hasieratik. Eta bai Juntzen kasuan eta bai Podemosen kasuan iruditzen zait oso nabarmenak direla beren barruko auziak, ez dakit arazo ditu, baina bai auziak honelako entente taktiko edo estrategiko baten gainetik. Ez dagoela horretarako borondaterik. Nik uste dut Juntzen erabakian bi kontu daude. Alde batetik dago zuek ez duela hitza bete gauza batzutan. Hala eta guztiz ere iruditzen zait Juntzek ere oker bat egin zuela PSOEren esku ez zeuden gauzak PSOEren esku usten, adibidez katalanaren erabilera Europan ez da PSOEk egin dezaken zerbait. Orduan horren betetzea edo ez betetzea ez dago beren eskuak harrik eta horrek ondoria dazka, gero negoziaziorak orduan hor arazo bat dago. Eta bigarrenik iruditzen zait badagola ere Juntzen eskubitartze nabarmen bat. Eta eskubitartze hori dago lotuta bere Kataluniako barne dinamiketara, alde batetik aliantza katalanaren eragina, eta bestele batetik ere eskerrarekiko desberdintasun hori markatzeko beharra. Orduan honela azaldu egiten da, baina baita ere iruditzen zait badagola gero eta nabarmenago ere arazo bat bi alderdi klaseen artean, eta da PSOE oso transakzionala da, eta Junts naiz eta kataluniarrak oso transakzionalak izan, patrimonialista da. Alegia, uste du Kataluniako erakundeak bereak direla. Eta hemen ere berdinetan gaude. Uste dut PNV desberdintasun guztiekin oso patrimonialista dela. Eta uste dut PP oso patrimonialista dela. Eta orduan, gaur egun daukagun joku politiko honetan desberdintasun guztiekin, ez? Ez naiz ari bakarrik eskubitarrak izatea, beraien arteko desberdintasun guztiak ez dute esaten PP, PNV, Junts berdin da, inondik inora. Baina iruditzen zait badaukatela honelako joera bat, eta Puigdemontek esaten zuen horretan, Kataluniari lagunduko dion gobernua bakarrik onartuko ditu, jendeak bozkatu du PSC. Sentitzen dut, eta jendeak bozkatu du PSOE. Sentitzen dut, eta horri esker zu daukazu gaitasuna politika egiteko urte hauetan eukidezun neurrian. Eta daukazun indarraren arabera. Eta aldiz, eneko handuezak egiten duenean hori ez da konturatzen 11 da eskala. Transakzionala da, bere ikuspuntua ez da patrimonialista. Transakzionala da, baina ez du kontuan hartzen 11 bozka da eskala. Determinantea gauza batzutarako eta beste batzutarako. Eta iruditzen zait, orain estatuan banaketa hori gero eta nabarmenago ematen ari dela. Eta gero dago EH Bildu diala outsider batzuk. Eske, sistema horretan ez dira patrimonialistak eta ez dira transakzionalistak. Alde batea eta bestea hasi dira jokatzen batean eta bestean. Eta, karo, orduan batzutan eskemak apurtzen dituzte eta beste batzutan beraien eskemak ere apurtu egiten dira. Nik hor uste, Juntsek, Puigdemontek egin duen diskursuan hori egin du, ez? Espainiara begira, baina baita Kataluniara begira, ez? Eta nola hilarekin, ez? Galera euki da, hizkuntzaldetik, eta, nik uste hor argi, haustura honek eta aurrekontuak ez onartzeak esan nahiko balu hauteskundeak aurreratu behar izatea, Espainiakoak, ez dakit nik horri Juntsek ze mesede egingo dion, Juntsi, zazpi dauzka eta ez dut uste berriz ere zazpi aterako lituzkenik, ez da gutxiagorik ere, Aliantza Katalanaren itzala horre egonda, besteak beste, eta gero bere jokaldiak ere, Iñakik esaten zenunaren bidetik, ze puntuaino, ez, ni naiz hemengo arduradun, ni naiz hemengo presidente nintzen, eta kendu ninduten, eta jarraitzen du pentsatzen, oraindik ere, beak daukana, baino indar gehiago daukala, orduan ez dakit nik jokaldi honek zeri begira
egiten dion mesede. Oso bada zilegitasuna eta beste bada poterea. Mhm, Eta hori da. beraz zilegitasun handia auki dezake, baina horrek ez dio berez potererik ematen. Lotura egin dute baita ere, zentzu simboliko batean ere, duela 8 urte hor independentzia aldarrikatu eta independentzia bertan bera utzi zen segundu horiekin. Urte hurrena apropos ere erabaki dute, ez dakit, zentzu horretan gainditutako pantaila da hau edo... Bueno, nik ez dakit gainditutakoa dan, edo ez dakit zertara datorren egia esateko hori gogoratzea, bueno, segundu haiek gogoratze baldin baditugu, bueno, ni pantailan aurrean neon oso argi guatzen naiz zer pasa zen edo zer etzan pasa. Ze aldarrikatu behartuten, baina ez duten aldarrikatu, baina ez dakit zer egin zuten, eta nik ez dakit hor. Bai, hor... Bai, eta hori berriz ere gogoratzea, iruditzen zait, bueno, denok geneuzkan espektatibak eta gero, erreferendumaren inguruan, eta nola bukatu zen, ez dakit nik ze, bueno, beak ze irudi ikusten duen berarengan, ze nik pintzat, beak emandako irudia irutu zitzaidan hori, meme bat dezela, ez? Nazio... Bueno, nahi ere, zoramen ahiutzen zait hori rebindikatzea, zerbait positibo bezala, eta iruditzen zait, orokorrean abertzaletasun minoritariotan badagola joera bat gure arrakasten ordez, gure porrotak rebindikatzeko elementu zentral bezala. Noiz galdu genuen hau, noiz galdu genuen bestea, noiz ez genuen zuzen jokatu. Bueno, hori beste dema bada. Baina atzo, Nazio Digitalek egiten zuen reportaje sopolit bat, duiaren inguruan, nahi zuzen ere, garai hartan, nolabait ere, independentismoaren buruan zeuden pentsalari batzuekin, 12 pentsalari edo biltzen zituen, eta, bueno, ez zituen biltzen, baina bakoitzaren adierazpenekin, eta bereziki, gustatu zitzaizkidan Ferran Requejo eta Jordi Muñozenak, ziurazko garai hartan ere hor zeuden azkarrenak zirelako, edo behintzat estrategia argien zeukatenak, eta gero ere orain, adiez Muñozen kasuan jarraitzen duena, bueno, estadistikaren zean, unibertsitatearen alorrean, eta berak esaten zuen, ez? Bueno, ziurazko hor dago decepzio handi bat sortu da Kataluniako jendearen artean, baina oso argi esplikatzen zuen aurrera begira nola berrindartu daiteken independentismo hori, berak esaten zuen civic inclusive i obert, osea, zibikoa, inklusiboa eta irekia. Eta nik uste dut hortik datorrela gehiago onelako politikeriagatik baino. Alegia, independentismoa Katalunian edo hemen ere indartuko da bere ezaugarri natural eta naturalez, baizik eta potentzial hori daukaten ezaugarriak indartuta. Bueno, bai, herritarren gandik etorriko da. Horre, baina iruditzen zait hori gogoratzea eta ikusita Junts eta errazek nola bukatu zuten, ez? Bai, gainditu beharko litzatekela politikeriaren pantalla hori, ez? Hor bai dago, bueno, duin zean garaian egontzan potentzial bat, baina hauek egin dute nolabait dinamitatu. Ze gaur egun, bueno, pixka bat itzalita dago, nolabait, gobernua osatu zuten alderdiak, bukatu duten bezala, eta ez dialako gai hortik ateratzeko. Errepresioa kontutan, hori da, bai, esan behar degula beti hori, estelarreza. Aurrera egin beharra dugu eta gainera honi buruz ere, erabakiaz gehiago jakiteko gurekin daukagu ere, Gorka Kenner, Juntseko kidea, egunon, bon dia. Egunon baita zuri ere. Nolakoa da, atzo Carles Puigdemontek proposatutako haustura? Egon daitezke behinkako adostasunen bat, ala hemendik aurrera Juntsek ezezkoa mangoliok Espainiar gobernuak proposatutako ekimen guztiei? Bueno, lehenengo eta behin esan beharra dago hori sumatzen ari zela aspaldi, ez da? Hori bazetorrela, eta gainera negoziazio baten inguruan sartuta gaudenak, eta nik karpeta baten ardura badaukat, ezagutu dugu, ez da? Behar bada hizkuntzarena nahiko ondo bideratuta dago, naizta 26 hilabete eman dugun horretan, eta azken astean Alemaniak eta Espainiak adostutakoaren ildotik etorri diteke ebazpena eta azkeneko akordioa. Baina egia da, hainbat eta hainbat gai gelditut daudela, eta hori gainera abisatu zitzaien aspaldi. Ni neu egon naiz, Madrileko Kongresuan, bileretan, eta aspaldi nik goratzen naiz, bain dela urtebete edo gehiago, eta esan zitzaien, bueno, zuek erabaki duzue, jarraitu behar dugun edo ez. Gu ezin dugu, espero,
Gauza asko adostu dira, bai, kongresuan egun hartu diren erabakiak guk ere gure gotuarekin kontatu dute, bai, baina, klaro, gai, nola esango gai nagusienak hor dituta daude. Eta gainera batzuek oso errexak dira egiten, edo egiaztatzen, edo bideratzen. Hala nola, balantza fiskalak zergatik ez dauzkagu. Hori numeroak baino ez dira. Eta, bueno, hori bezala beste gai asko eta asko, ez da? Eta orduan, klaro, zegin behar duzu. Horrela jarraitu, hemen gertatu, esikusiaren egin, edo zegin behar dugu. Eta bizatu zitzaien, oin gala urte bete, gero Ginebran behin eta berriro. Eta, klaro, azkenean, zure papera, nola esango nuke, gizartaren aurrean, bueno, parregarria gelditzen zera, ez da. Eta ados, proposamen honek ere, nolako eragina izango du PSC eta Juntsek elkarrekin gobernatzen duten udalerrietan? Bueno, dinamika, no esango nuke, territorialak, hori, bere martxa daukate, ez da, bere martxa propio daukate, ez da, herrietan, askotan, desadostasun gauzak egiten aldira, baina, hemen kontu nagusia da, estatuko gobernuak. Estatuko gobernuak dauzka palanka guztiak gai batzuek mugitu alizateko, ez da. Zergatik esate baterako, naizta ohartu zaien askotan, zergatik lehen urtean esate baterako estatuko horreko teoretatik Katalunia bakarrik eguneko gehiago joan diran. Hori estatu horren esku dago. Eta abizatu zaie, Madrilen 184 konplitzen da, ez da? Eta gurean, hogei. Bueno, hori bezala asko eta asko, ez da? Orduan, zirte dozart, edo erabekitzen dugun, behingoz erabekitzen dugun serio hartuta, edo bestela, egingo dugu, orain arte egin dugun bezala kongresuan, ikusi ezkero lege bat, bere onura bakarrela, kasu honetan, Kataluniaren txat, edo izan diteke Euskal Herriaren txate bai, guk ez daukagu, inolako problemarik, baiezko bote emateko, baina hori, suposatzea, gobernua presentatzen duen guztia onartu behar dugula, ez, eurak gehiengoa ez daukate eta negoziatu behar dute, eta ez negoziatu bakarrik. Negoziatzen duten hori, bete, kumplitu, eta hori gertatzen ari da. Eta nik beti Kataluniaren kontuan ere izan dute, bide batez, nik ordanatzen dute lantalde hori nun katalana, gailegoa eta euskera sartuta dauden, ofizialtasuna. Eta nik beti izan dut impresioa, eurak erabakitzen dutela, ze martxa jarraitu behar duen kontua, ez da? Eta naiz eta azken aldi honetan, eta azken egiotetan, karpeta horretan gauzak nahiko ondo joan diren, beti duzu impresioa, bere martxa daukatela, eta berek erabakitzen dutela, zurekin kontatu gabe, noiz egin behar duten, norekin hitz egin behar duten, eta bar, ez da? Eta hori ez da, hola. Nik uste dut negoziatu ez ezik, gero bete egin behar dira gauzak, bete egin behar dira epeak, bete egin behar dira emandako hitza, ez da. Esegitan aipatuko dugu karpetuari, baina baitare jakinaiko genuke, ea haustura proposamen honek, ea loturarik ere baduen aliantza katalanari aurre egiteko berrerekin. Aizu. Ez hori, baina nik errespetatzen dut, bai periodistak eta bai opinatzaileak eta bai, aizu. Esate baterako, multireinzidentziako legea, zera okupazioak, imigrazioko eskumenak edo eskumenen delegazioa. Hori, erabaki genuen, orain ja urte bi, jorratu eta martxan jatzea. Orain gala urte pare bat, inork ez zuen itxik esaten alerta katalana, mesedez. Mesedez. Alerta katalana gintezan nahi duena. Nik uste dut, Euskal Herri Jeltzaleak edo
Junts edo Euskal Herria Bilduk badukate bere izaera propioa, eta izaera propioaren arabera politika egiten dute. Besteak errespetatuz, baina besteak berea egin dezatela, ez dauka inolako zer ikusirik. Horre baitare, esan du, Puigdemontek babestu egingo dela, Kataluniarentzat ona dela, hori bera bozkatu egingo dela, baina horrek ere joku ematen du bestelako aukera politikoekin, horre aipatzen zuten, demagun, zentsura mozio bat edo, akaso hau gehiagizkoa da. Ez dezagun gauza naztu. Beti esan dugu, eta atzo bertan presidenteak esan zuen, etortzen baldin bada proposamen bat, kongresura, eta hori ondo ikusten baldin badugu, eta bere zentzua baldin badu, baiezko botoa bada. Beste kontuetan ezetza izan da, esatu baterako autonomen kontuan, ezetza izan zen. Lan ordutegi horren zera kontua, guk, Kataluniako PIMek hartutako erabakia errespetatu genuen. Guk negoziatu bindugu, enpresa txikiekin, eta enpresa txikien zerak, interesak babestu edo defendatu egin behar ditu. Hori da, eta orain arteko jokabidea, eta hemendik aurrerakoa ere bai. Baldin eta baletor proposamen bat ona dena, zera oroar gizartearen txal, Kataluniaz beste entzate bai, guk ez daukagu inolako problemarik baiezko botua emateko. Eta oin arte egindan bezala. Hor baita ere, gogoan du guztiok, Suitzan izan direla negoziaketak, 19 bilera, bitartekariarekin eta guzti, Francisco Galindo mediadorearekin, hor, negoziatu beharreko kontu horietan zailena izan da, Kataluniaren errekonozimendu nazionala negoziatzea? Nik detaileak gehienak ez dut ezagutzen, baina egin momentu honetan gauza dauden bezala, eta hori bitartekariak ondo badaki, gure iritzia zein dan, eta momentu honetan hori suspendituta dago. Geldituta dago, eta beste momentu batean berriro osatuko balitz, edo hori beste kontua da. Baina momentu honetan, nuke edo alderdiak pentsatu du, ezin dugula aurrela jarraitu. Bilerak egin, eta bilera guztietan, asunto horiek guztiak, atera bide garbi gabe daude, ezta? Eta hori, eman dezakegu beste urte bete, baina horrek ez dago inolako zentzurik. Hemen botereko resorte guztiak edo almen guztiak estatuko gobernuan dauzka. Ez da gure erantzunkizuna. Alderdi sozialistaren esku dago, orain arte mugitu ezin edo nahi ez duten horiek mugitu edo zera aurrera ateratzea. Eta hor, baita ere, lehen aipatu duzu, ondo bideratua gelditu dela behintzat, 26 hilabeteko lanaren ostean, hor, hizkuntzen ofizialtasunaren karpeta, ez dakit, orain nola geldituko da elementu hau? Alemaniaren... Lanean gaude, behitu, lehengo ostiral, lehengo igandean, beraz, eta eran egun guardian egin genuen azkeneko bilera, Espainiako ordezkariekin, eta gure bilerak orain arte egin izan ditugu, ez dakit hemenik horrela segertatuko den. Kontua oso ondo bideratuta zegoen, naizta estan erretza izan, zu pentsa behar duzu, estatu guztien adostasuna lortu behar duzu, ez da Espainiaren bakarrik, eta momentu honetan, esan dezake gauza bat. Maiatzean, eraman zen Conseil d'Affaires Générales horretara asuntua, eta baiezkoa nahiko lotuta zegoen. Nahiko lotuta esan nahi dut, momentu horretan, inor ez zuen ezezko boturik emango,
eta baiezkotan zeuden. Zer gertatu zen, Alemanian gobernu aldaketa etorri zen, CDU sartu zen, hau da Partido Popular Europarrearen kidea direnak, eta Espainiako alderdi popularrak bere egin ahal guztiak egin ditu, Alemaniak baiezko botua eman ez dezan. Momentu honetan hori dago, Dolos Montserrat, PP-ko alderdiko bigarren persona, momentu honetan Europan, eramaten du karpeta hori Europako alderdi popularrean, eta lortu izan duguna da Espainia eta Alemania ez alderdiak, baizik eta gobernuak hitz egin dezaten euren artean, eta adostasuna egon zan, lehengo astean, halako aldarrikapen egin zuten bi gobernuak, eta horregatik esan nahi dut bideratuta dagoela, oain, momentu honetan ni naiz talde horren koordinatzailea, eta nire kezka da, hau nola geldituko den. Horre gogoan dugu, galdera klasiko ere bihurtu zaigu hainbatetan galdetu izan dizugu berdinagatik, esan zen igulako horre Euskaldunen partetik gehiago eskatzen zenuela. Azkenean hori konpondu da edo nola dago hori? Nik badakit harremanak izan direla, Junts eta Euskal Herriko alderdien artean, hori ez da nire erantzunkizuna, nik ez daukat inolako erantzunkizunik alderdiaren baitan, baina nik izan dira mezuak eta hola, baina importantena da estatu guztien erabakia, eta hori hortik aurrera, hori gainera asko kosta da, eta asko kostatu da lantzen, ze, klaro, hemen estatu bakotxak badazka bere nabardurak eta bere egoera propioa, esate baterako estatu baltikoak zukaten Errusiaren mehatxua, eta Frantzia bat zeuden bere errezeloak, Italiak ebai, hori gainditzea izan da oso lan nekeza. Nik uste dute egin behar zen zaiena egina dago, eta nik espero dut gauzak ondo joan, eta hemendik aurki azkenengo botazioa irabaziko dugula, baina momentu honetan harrapatzen hauzu Karibeko tempesta baten erdian, ezta? Urakaran edo zela derako horren bata baten erdian gaude, eta momentu honetan ezin dut ikusi gauza nola bukatuko dan. Melisa urakana baino azkarrago konpontzen dan, egoera hau, Gorka Kenner, mila esker gure izatatik, beste behin. Nahi duzun arte, besarkada bat. Eskerrik asko. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:00 eta 9:09 azken ordukoen berri ere eman beharra dugu. Amazon multinazionalak 30.000 langile kaleratuko ditu astearte honetatik aurrera, azaldu dutenez, bere egitura egungo errealitatera egokitzeko asmotan Zaloa Badiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok. CNBC telebistakateak zabaldutako informazioaren arabera, bulego zentraleko langileen 10% kaleratuko ditu eta negozio lerro guztietan izango du eragina erabakiak. Amazonek argudiatu du pandemia garaian goia jo ostean, orain egungo errealitatera egokitu behar duela bere egitura. Azken 3 urteetan Amazonek 27.000 lanpostu inguru suntsitu ditu modu progresiboan, baina inoiz ez ditu aldi berean hainbeste kaleratze egin. Itxura guztien arabera, aste honetan bertan bidaliko dituzte kaleratze gutunak. Sareko salmenten eta odei zerbitzuen erraldoi honek 35.291 milioi dolar irabazi zituen urteko lehen 6 hilekoan ia 40%
50 gehiago, eta aldi berean 323.369 milioi dolarreko balioa zuten salmentak izan zituen 11% gehiago. Ados, eta unaren nondik norako guztiak ere ezagutzeko gurekin da, Garazi Castaño, egunon. Egunon dan hori, goizeko lehen ordutik izango ditugu jarraitu beharrekoak astearte honetan. Hemendik 50 minutu eskaxera Gasteizen interneteko erabilera izango dute izpide, Eustat Institutuak hainbat estatistika datu kaleratuko ditu, egungo gizartean, informazioaren aroko gizartean esan genezake herritarrok egiten dugun internet erabilaren inguruan. Datu garrantzitsu bat emango dizut Pegi, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 15 urtetik gorako populazioaren 90% erabiltzen du internet. Eta ordu berean, baina Donostian, Eider Mendoza Gipuzkoako aldun nagusiak Gipuzkoa zainduz foru programaren inguruko prentsagerraldia eskainiko du. Berekin izango dira alde batetik Maite Peña, Zainketetako eta Gizarte Politiketako diputatua, eta lehen diputatu nagusi orde Jose Ignacio Asensio. Amarterdieran Duke demandasen Iban Garrok Euri beroak liburua aurkeztuko du bestalde. 11etan Iruñean, Marian Nuin, Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko zuzendari kudeatzaileak bapeatzea ez da dirudiena publizitate kanpaina aurkezteko agerraldia egingo du. Ohitura horren ondorio kaltegarriez gazteak kontzientziatzea izango du helburu. Nafarroako jauregiko erabileran hitzeko aretoan izango da hori. 11etan baita ere Tolosako Asunción Klinikako langile batzordearen agerraldia izango da. Azken berrien balorazioa partekatu nahi dute eta hurrengo mobilizazioen berri emango dute. Eguerdiko 12etan Bilbon ikasleen sindikatuak bulinaren eta gorroto mezuen aurkako mobilizazioa antolatu du gaurko greba deialdiaren arira. Moiuako plazatik abiatuko dira. Eta ordu berean, baina Donostiako bulebarrean Mikel Zabaltzaren 40. urteurreneko ekitaldiak aurkeztuko dituzte, Altzako, Aezkoako eta Bortzirietako herri ekimenek, Debuseko langilek, torturatuen sareak eta baita Egiarizor fundazioak. Ordu erdi beranduago Donostiako udalak elkarretaratzea egingo du Kristinanea parkean izandako eraso sexuala gaitzesteko. Horrez gain, gertutik jarraituko ditugu alde batetik, Jekoran Araban galdutako 82 urtetako gizonaren berririk ia ote dugun. Atzo aktibatu zen bilaketa dispositiboa, gizona gogoratuko dugu, etxetik paseo bat ematera atera zen, eta ez da itzuli. Baita ere Lakuako gobernuko kontseilua, aurrekontuak izango direla izpide aurrekusten dugu, eta Nafarroan koldo auziari buruzko ikerketa komisioa. Eta noski Pegi gaurkoan hemen mai honetan luz eta zabalditze egiten ari zarete, Juntsek Espainiako gobernuarekin eta PSOErekin harremanak haustearen erabakia iragarri ostean, Juntsek ezoiko bilkura nazionala ospatuko du gaurkoan, ikusiko dugu, ia nolako erreakzio eta ondorioak datu zen, eta gorkakin horrere, biharko egunez berriz dugun gurean ala ez. Ez diogu galdetu ea berak zer bozkatuko duen, baina hauek nabarmentzekoak. Eskerrik asko, Garazi. Ez da zer. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko Jazoreren bat, Salva? Bai, kamioi batek matxura izan du gaur goizean, N1 errepidean 457 kilometroan Andoainan Irungo norantzan errei bat itxita dago eta momentu honetan 14 kilometrotako autopilaketak daude Pegi. Segura diren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Eguraldi egonkor eta atsegina nagusituko zaigu astearte honetan. Goizean behelaino trinkoa agertuko da barnealdeko bailareta, baina bereziki hego isurialdean, Araba erdialdean, Nafarroa erdi eta hegoan eta Araba hegoaldean, eta bertan gainera desente kostako zaio jasotzea, baina orokorra mintzat eguerdialderako jasoko du, eta behin behelainoa jasostean leku guztietan eguraldi guzkitsua nagusituko da, naiz eta goi-hodeiak ugaritzen joango diren. Arratsaldeko lehen orduetan goi-hodeiak ugariak izango dira, zeruari kolore zuriska emango diote, baina bat ere trabarik egin gabe eguzkiari. Azken orduetan erdi mailako hodeiak barkatu iritsiko dira mendebaldetik barrena, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Hego-haizea ibiliko da, goizean ahul, azken orduetan indarra hartuko du eta bolada zakar batzuk utziko ditu. Arratsaldean kostaldean brisa pixka bat ibiliko da. Temperatura minimoek antzeko baloreetan jarraituko dute, 1 eta 11 gradu bitartean errendituko dira eta barnealdeko txoko batzuetan izotz puntu bat ere izango da. Maximoek aldiz gora ingo dute, bereziki Kantauriar isurialdean, bertan 19 eta 23 gradu bitartean errendituko dira. Eta hego isurialdean aldiz 17 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu samar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Informazioaren aria. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeramikan. Bai, Alkainen. Usurbil bizi.
Gozatu Zumetaren muralaz, artelanez betetako kalez. Murgildu gerraren memoria ibilbidean eta Usurbilgo sagardoaren kulturan. Ezagutu Elizako organo eta arloju paregabeak. Kontsultatu bisita gidatuak. 650 usurbilbizi.eus. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:06 hemen jarraitzen dugu, Naiz Irratiko informazioaren aria saioko analisi mailan, ez dakit, Gorka Norren elkarrizketa entzun ostean agian lau hitzetan laburbildu daiteke esandakoa, ezin dugu horrela jarraitu, Juntsek joera aldaketa nahi du, baina ez dare ateak ez dirudi guzti zitxiak daudenikan akordionen bat edo baldin balego, eta on horretan, ez dakit, imaginatzen dudana da, edo zer ere esar daiteke, baldin eta ona baden. Haustura baino estuketa izan da? Ez dakit, nahi harritu nauna izan da, nola esan duen, pixka bat, hizkuntz gutxiztuen ofizialtasunaren auzia konponbidean dela, eta hor, nolabait beak, adirazi du, nola ez beraiek egindako lana, eta laizter edo euki ditzakegula albisteak, eta hor, nahi harritzen hau tempus honek, hori batetik, eta gero apunte bezala, esango nuke, esan du nien Aliantza Katalanena bostaxola, nik uste, azkenian aderioari begira egoteak baldintzatzen dula azkenian politika eta denok egiten dutela hori, eta horren bada hola horren oinarrien arrazoi hori baita, ez? Uste dut, bai, gelitu naiz ni pixka bat, austura, baina ez. Beti bezala, esan du, beti bezala, ondo irutze bat zaigu, alde egingo dugu, ez? Eta, aipatu ditu autonomoak, besteak, hor daude erabaki batzuk, ez dut esango bigarren mailakoak importanteak, baina ez zentsura mozio bat bezalakoak, eta, zentsura mozioarena nolabait utzi du bazterrean, ez? Bazterrean bezala beraz, beti esan du Puigdemontek hau partida jokatzen dela, eta uste dut berdin jarraitzen dula, ez? Bai, eta potere bat ematen dio PSOEri nahi baldin badu eta asmatzen baldin badu orain sartzeko lege hoietako batzuk eta proposamen hoietako batzuk, eta Juntsek bozkatu behar izateko, orain arte bozkatu ez duen hori guztia, ere, ez? Piskat arraroa egin zait. Eta gero, Aliantza Katalanaren eta esan duena, lehenik eta behin Gorka Nor sozialdemokrata bada, konbentzitu bat. Ez da, berak ez dauka gen konvergente bat, berak Katalunian bizi da, eta prozesaren esparruan hor kokatu du bere burua, eta bere burua eroso hor ikusten du. Hori logikoa da, baina nik uste dut Juntsen barruan gen konvergente hori daukatenek badaukatela joera eskubitar oso oso definitu bat, oso ordeneko jendea da, oso egiturakoa, oso establishmentarena, oso kastarena, eta egia da orain oso tokizkanpo ikusten dutela beren burua, eta horrek ere baldintzatzen duela beren politika, baina nik uste dut, Miriam Nogueras ere izan daiteke estrategiaren parte bat, ez, bere adierazpenak, baina nik uste dut begiratzen baldin badiogu azkeneko 6 hilabetei nabarmena da eskubit hartu egin dela beren diskurtsoa, eta nik uste dut eragina logikoa gainera, ez, berak errespetatu gaitu eta guk ere bera errespetatuko dugu, baina alderdiek zerbaiti begiratu behar baldin badiote da arerioai eta kompetentziari, ez, orduan logikoa ere bada hori. Hemen utziko dugu aipagai hau gaurkoz behintzat, eta guztiz bestelako kontu batera salto egin beharra dugu, goizeko 9:20 direla, EH Bilduk 47 zuzenketa aurkeztu dizkio, EAJ eta PSek aurkeztutako etxebizitzaren salbuespen egoerako lege proposamenari. Ekimen honetan murgiltzeko asmoa dugu gaurkoan, eta horretarako gurekin da, Xabi Astigarraga, EH Bilduko legebiltzarkidea Gasteizko Parlamentuan. Egunon? Egunon. Testuinguruan jartzeko, nola deskribatuko zenuke egun etxe bizitzaz bizi dugun testu ingurua? Gaur egun bizi dugun testu ingurua badakigu oso zaila dela, larrialdi egoera batean bizi garela esaten da, ez? Eta guk uste dugu hori horrela dela.
ikusten dugu nola etxe bizitzara sarbidea behar duten 10 herritarretatik 8 ez daukaten aukerarik horretarako, ez jabetzan, ez alokairuan, eta ikusten dugu nola urtetik urtera, hilabetetik hilabetera egoera okertzen ari den, presioan askundea etengabekoa da, eta ez dirudi momentu honetan agintean dauden politikariek hartzen ari denen neurriek horri buelta bat emateko itxurari duenik, ez? Bai. Baita aldarrikatzen da egungo krisi testuinguru honetan etxe bizitza gehiago eraiki behar dela, eta hau gauzatzerako unean, eraikitzailean interesa ezin daitekeela albo batera utzi. Bideragarria dau? Guk hor ikusten duguna da, lehenik eta behin analisian egiten dela, analisi horre gabezi batzuk dauzkala, ez? Iruditzen zaigu egiten dela analisi batzuetan pixkat interesatua izan daitekeena beti ere justifikatzeko etxe bizitza gehiago eraiki behar direla, ez? Eta nik uste dut analisi horretan gehiago sakondu beharko litzatekeela eta ikusi zer nolako etxe bizitzak behar ditugun sortu, ez? Sortu diot, ez da bakarrik eraikitzea, ulertu behar dugu ere, jadanik eraikita dagoen etxe bizitza parkea eta urbanizatua dagoen lurzoruaren erabilera sustatu beharko genukela. Eta diodan bezala sortu behar ditugun etxe bizitza horien nolakotasunean jarriko nuke fokua. Izan ere, esan dudan bezala, herritarren gehiengoak ez dauka etxe bizitzara sarbidea izateko gaitasun ekonomiko nahikorik, eta beraz ez litzateke nahikoa izango etxe bizitza eskaintza handitzea. Horrek ez dauka zertan arazoa konpondu. Uste dugu foka handiagoa jarri beharko litzatekeela nolako etxe bizitzak sortzen ditugun, etxe bizitza merkeak behar ditugu, herritarren gaitasun ekonomikoetara moldatuko direnak, eta uste dugu hori ja pixkat proposamen konkretu batera eraman da izango litzatekeela behar dugula alokairu babestuko parke asko handiago bat, ez? Gaur egun daukagun azpiegitura publikoa oso txikia da, alokairuko parkea, etxe bizitza parkearen 2% inguruan kokatzen da, eta uste dugu etorkizunean hemendik zerbait hobea lortuko bagenu, beharko genukela parke hori asko handitu, azpiegitura indartsu eta azpiegitura handi bat sortu, eta horretarako gaur egun behar duguna da inbertsio edo finantzaketa gaitasun asko handiagoa sektore publikotik. Eta horre, eraikitzaren aldarrikapenari dagokionez ere, ikusita etxe bat ez dela astebeteko erabilera duen zerbait baizik eta bizi oso baterako eta hurrengo generazioetarako ere badela. Ikusita gaur egungo gizarteak duen gizartze joerekin eraikuntzaren aldarrikapena nola ikusten duzu? Niri iruditzen zait, hemen alde batetik esan dudan bezala interes handia dagoela edo interes handiak anitza direlako daudela eraikuntzaren ziklo berri bat abiarazten, ez? Orain tramitean daukagun lege proposamenak ere tarte batean esango dugu hori bilatzen duela, baina esan dudan bezala ikusten dugu etxe bizitzaren uste dut jabetzari begiratu beharko geniokela, eta azkenengo hamarkadan aldaketa handi bat ematen ari da, jabetzaren konzentrazio bat ikusten dugu alde batetik eta beste alde batetik gazteak eta sektore zaurgarrienak, pertsona migranteak batzen dituen kolektiboek ez daukatela jabetzara sarbiderik. Beraz, uste dut hor analizian gehitu beharko genukela aberastasunaren banaketa injustu bat ari dela ematen etxe bizitzak zentralitatea hartzen duenak, hau da, etxe bizitza dutenek etxe bizitza berriak eskuratzeko gero eta gaitasun handiagoa daukate, eta etxe bizitzarik ez dutenek ez daukate inolako sarbiderik, ez? Beraz, jabetzaren bitartez ematen ari da iruditzen zaigu aberastasunaren banaketa injustu bat. Horrek eskatzen du neurriak hartzea eta eskatzen du merkatuan sektore publikoak interbenitzea. Izan ere, bestela, ezberdintasun sozialen areagotze batek etorkizunean are arazo larriagoak sortuko dituelako. Beraz, ez dugu uste denik soilik eskaintza arazo bat, esan dudan bezala, eskaintzaren nolakotasuna ikusi behar dugu, eta jabetzari ere begiratu beharko genioke gaur egun begiratzen dena baino gehiago. Eta ikusita, aipatu duzun banaketa injustu horrekin, proposatu berri den salbuespeneko aldaketa hauek nolako erakina izango dute?
Bueno, lege proposamen honen bitartez egiten saiatu direna edo egin nahi dutena da sustatzaile pribatuek, etxebizitza sustatzaile pribatuek operazio horiekin lortzen duten errentagarritasuna handitzea, ez? Azken finean, hemen agian hitz egin da hilabete hauetan, ez? Etxebizitzak egiten direnean legeak esartzen ditu baldintza batzuk eta tartean etxebizitza babestuak egiteko kopuru minimo bat esartzen du. Lege honen bitartez portzentaje hori jaitsi nahi dute, bai 75-tik 60-ra, eta horrek ekarriko du etxebizitza babestu gutxiago egitea eta etxebizitza libre edo beto esan dagian merkatu etxebizitza gehiago egitea. Eta horrek sustatzaile pribatu horien errentagarritasuna hobetuko du edo handituko du, ez? Ikusten dugu, hau, iruditzen zaigu testuinguru honetan onartezina dela, izan ere, merkatu etxebizitzak ez direlakoari etxebizitza behar duten horiei inondik inora erantzuten, eta egiten ari delako, esango dugu, agian berriz ere, etxebizitzarekin negozioa egiten duten horien negozioa bera bermatu, etxebizitza eskubidea bermatu baino, ez? Eskubidea hitz egiten da asko, baina legean ikusten duguna benetan egiten ari direna dela negozioa egiten duten horien negozioa bermatu. Iruditzen zaigu horregatik kontraerreforma bat dela lege hau, 2006an esarri ziren estandar batzuen aurka egiten da, edo estandar horiek jaistearen alde egiten da, eta iruditzen zaigu testuinguru honetan eta krisialdi edo larrialdi testuinguru honetan onartezina dela, ez? Lortu den aterabidea, atzo esan genuen ere, dela aterabide merkantilista, eta ez dugu uste honek, hau baliagarria izango denik etxebizitza eskubidea bermatzeko. Hor, aipatzen zenun negozioa eta burura etortzen zait administrazioak sustatzen dituztela eraikuntza, ospitaleak, eskolak, unibertsitateak, administrazioak eskatuko balu ehunean etxe bizitza batzuk eraikitzea, prestutasuna edo badago eraikitzaileen aldetikan, hor, behintzat modu justu batean eraikitzeko, edo behintzat irabaziak alik eta zentzurik etikoenean lortzeko, negoziorik eta kostuak eta prezioak puztu gabe, halako aukerarik bada gaur egun? Hemen ikusi behar duguna da, lehenik eta behin lurzorua gakoa dela, ez? Etxebizitzaren eraikuntzan, eta lurzoruaren jabetza batez ere esku pribatuetan dagoela, ez? Gaur egun arte, esango dugu, negozio dirutsu bat, edo diru sarrera handiak eman dituen negozio bat izan dela, 2008ko krisiak agian dena pixkate aldrebestu zuen, batzuentzat bereziki, baina iniziatiba sustatzaile pribatuetan eskuetan dago, batez ere beraien adielako lurzoruak, eta orduan horrek ematen die presioa egiteko botere handia, hori da pixkate errealitatea. Ez orduan legeak esartzen ditu estandar batzuk, horiek bete behar dituzte, baina hori jaisteko presioa egin dute, eta guri iruditzen zaigu lege hau egin dela sustatzaile pribatu horien interesei jarraituz, eta beraien presioaren eraginez, ez? Horren aurrean zer egin daitekeen? Legeak berak ere aurre ikusten ditu aukerak, ez? Izan ere, ulertu behar dugu lurzoruaren jabetza, etxebizitzak eraikitzeko planifikatua dagoen lurzoru baten jabetza erabat lotuta dagoela bete behar batzuekin, eta da etxebizitza horiek eraikitzea eta epe batzuen barruan eraikitzea. Eta hori ez da betetzen normalean, eta horren aurrean iruditzen zaigu sektore publikoak interbenitu egin beharko lukeela, eta larrialdi egoera batean hori interes publikoagatik justifikatuta dagoela. Zer gertatzen da? Alde batetik borondate politikoa behar dela horretarako noski, baina beste alde batetik baita ere inbertsio gaitasuna edo finantzaketa gaitasun handia behar dela. Azken finean, etxebizitza promozioak egitea, inbertsio handia eskatzen duelako, ez? Hortara dator guk uste dugu egin berri dugun, aurreko astean egin dugun proposamena, eta da aurrekontuen testu inguruarekin lotuta 3.000 milioi euroko funts publiko bat sortzearena. Iruditzen zaigu lehenik eta behin sektore publikoa indartu egin behar dela arlo finantziarioan, giharra atera behar du inbertsio gaitasunean, eta beharrezkoa den eremu horietan edo beharrezkoa den
promozio horiek aurrera ateratzeko finantzaketa nahikoa izan behar duela. Horretara dator guk proposatu berri dugun funts soziala, eta horrek elikatuko luke azpiegitura 100% publiko bat. Alokairu babestuko azpiegitura publiko bat, uste duguna etorkizunean indartu beharko genukena. Horre, okurritu zaitere, ezakit, interbenitzeko beste modu bat jakinikan lurzoruagakoa dela, honen baita negozio egiten delako, lurren espropiazioa, zergaitik ez, abiadura handiko trena egiteko espropiatu izan dira lurrak? Bai, dirudi hitz edo kontzeptu madarikatua dela askotan, baina zuk esan duzu bezala beste azpiegitura publiko batzuk egiteko espropiatzen da, eta bueno, uste dut ere hitz egin beharko genukela legean jasotako neurri badela. Hala ere, iruditzen zait oso, ez dakit, bigarren mailako pausu bat izango litzatekeela, ez? Lehenik eta behin sektore publikoak interbenitzeko borondatea erakusten duenean, ziur nago sektore pribatua ere mugiaraziko lukeela horrek, eta lurzoruan interbenitzeko mugakarra ez da espropiazioa ere, espropiazioa bada, erosketa bada, baina badaude beste modu batzuk lurzoruarekin adibidez espekulazioa gelditzeko, baina ez direnak praktikan jartzen. Esan dudan bezala, lurzoru horietan eraikitzea bete behar bat da, eta epe batzuk aurre ikusten dira, eta beraz epe horiek betetzen ez direnean bestelako neurri batzuk ere hartu daitezke, ez dakit, neurri koertzitiboak, plangintzari lotutakoak, bueno, hor sektore publikoak presioa egiteko ere mekanismoak badauzka, baina orain arte ez ditu inoiz erabili, ez? Eta horrela, ulertu behar dugu lurzoru baten jabeak eraiki gabe ere lurzoru horrekin errentagarritasuna lortzen duela, bale? Lurzoruak, baldintza espezifiko batzuk dituelako, finitua delako, ezin delako replikatu, eta gainera espektatiba delako etxebizitzaren balioa igotzen jarraitzea, eta beraz, eraiki gabe ere lurzoru horren balioa handitzen ari delako. Beraz, baldintza, esango dugu, optimo horietan, uste dugu, interbentzio publikoa beharrezkoa dela, eta ez dela aukera bat, horrelako krisialdi eta larrialdi egoera batean, eserrez egitea, eta aukera okerragoa dela oraindik ere, sustatzaile pribatuek egiten duten presio horri men egitea, ez? Eta gainera zer eta etxe bizitza babestuen kopurua are eta txikiagoa izateko etorkizunean. Ez du guzti hori onargarria denik. Testu inguru horretan ere, men egite horretan, etxe bizitza publiko, babes publiko etxe bizitza erreserba 175tik 160 murriztearen proposamena ere, hori ere kontzesioetako bada? Bai, hori da, esango dugu, kontzesio nagusia ez bakarra, baina hori da, agian, hori etxe bizitza babestuen parkearen kontura doana, ez? Badauka legeak ere beste puntu bat, norabide horretan doana, eta da, eraikigarritasuna 110ean handitzea albidetuko duela. Eta, bueno, bi aldagai hauekin esango dugu, lortzen dutena azken finean da, lehen aipatu dana, ez? Lurzoru hoietatik espero zen errentagarritasun hori handitzea. Bai, etxe bizitza babestuen portzentajea txikituz, edo bai, eraikigarritasuna handituz. Eta honekin lotuta ere, aipamen bat egin nahiko nuke esaten da, behin eta berriz gaur egungo arazoa dela lurzoru horiek ez direla bideragarriak, karga handiegiak dituztela eta kontuak ez zaizkiela ateratzen sustatzaile pribatuei eta horregatik ez dutela eraikitzen, ez? Hor, guk legea aurkeztu zen momentutik iruditzen zaigu, transparentzia ariketa falta handi bat dagoela, ez? Izan ere, hitz egiten da, lurzoruak ez direla bideragarriak, baina ez ditugu inolako daturik jaso, ez? Inork ez ditu zenbakiak mahai gainean jarri eta bideragarritasuna sari garenean iruditzen zaigu minimoa izan beharko litzatekeela, gutxienez manejatzen diren zenbakiak, manejatzen diren datuak mahai gainean jartzea. Hori ez da egin ez da legebiltzarrean, lege hau tramitatu denean egin diren agerraldietan, beraz, esan dezakegu bideragarritasun falta hori zalantzazkoa, ez? Gutxienez izan daitekeela. Eta guk hor gehituko genuke baita ere orain arte egin ez den lan baten ondorioa ere badela hau, ez? Izan ere, 2015ko legeak, beste gauza batzuen artean, jasotzen zuen etxe bizitzaren lurralde plan PTSA, plan territorial sektoriala egitea, ez? Horrek albidetuko zuen gure lurraldearen lurzoruen diagnostiko asko zehatzago bat izatea, eta
etxe bizitza beharra neurtuta plangintzatu alizatea, lehentasunak non jarri beharko genituen, ez? Uste dugu hori izan beharko litzatekela, edo 2015ko lege aprobatu zenean, hori zen filosofia, ez? Goazen lurraldearen diagnostiko osatu bat egitera, eta goazen etxe bizitzaren plangintza bat egitera. Hori ez da egin 10 urtetan, eta uste dugu ere horren ondorio badela gaur egun bizi dugun egoera. Badirudi orain, asmoa dagoela honekin hasteko, guk ados gaude, hau uste dugu egin behar dela, baina kontuan hartuta oso berandu gabiltzala lan honetan. Ez jakintasunetik ere galdetu beharra dizut, hor batzuetan okerrez banago gertatzen dela, babes publikoko etxe bizitza erreserbak ez direla zehatz-mehatz promozio nagusia eraikitzen den lekuan egiten, beste leku batzuetara eramaten direla, edo inguru batzuetan bildu egiten direla. Propioki ez dakit honek zuzeneko lotura ote duen salbuespenezko neurri hauekin eta lege proposamen honekin, baina testu inguru honetan ere, akaso alakorik badago aukera badago ere, honetan eskua sartzeko? Bueno, hemen lege proposamen honek ez dio heltzen horri, baina realitatea da eta hori ere ikusarazi behar da. Legeak minimo batzuk sartzen dituela 2006tik, baina ondoren etxe bizitza babestuen minimo horiek betetzeko beti eskapatoriak edo beti bilatu izan direla tarteak ez betetzeko. Sustatzaile pribatuen interesa beti izan da ahalik eta gutxien egitea. Eta, tartean kasuistika oso anitza da, existitzen da zuk diozun bezala transferentziak, existitzen dira beste esango dugu, utxune batzuk, baina errealitatea azken finean argazkia beti bera da, ez? Aurre ikusi diren etxe bizitza libreak edo merkatu etxe bizitzak beti egiten dira, eta etxe bizitza babestuak edo beranduagorako uzten dira, edo beste toki batera transferitzen dira, edo, hor ere, inoiz ez dira betetzen, inoiz igual esatea gehiagi da, baina askotan ez dira betetzen planifikatuta dauden etxe bizitza babestuen kopuru guztiak, ez? Eta ondoren, urteak pasa ala egiten da herrietan udalek egiten dituzte plan orokor berriak, eta plan orokor berrietan berriz ere esango dugu emaitza zeron jartzen da, eta berriz ere hortik plangintzatzen hasten da. Ez uste dugu hori ere badela utxune bat, baina lehen esandakoarekin erabat lotuta dagoela, sustatzaile pribatuek etekinak batez ere etxe bizitza libretatik lortzen dituztela, horiek egiteko interesa daukatela, eta etxe bizitza babestuak albezain beste atzeratu, edo ez dituztela betetzen, edo bilatzen direla formulak ez egiteko. Azken finean ere, egiten dira batzuk ez dut nahi esan honekin ez direnik egiten, baina legeak usten badu aukeraren bat, bide horretan libratzeko, hori ere baliatzen da, ez? Eta honekin lotuta esan nahiko nuke, gaur egun, arazoa esango dugu, areagotua dagoela puntu honetan, sartzen dugulako alokairuaren erregimena, ez? Orain, lege proposamen honek 2023ko estatuko etxe bizitza legeak horrela derrigortzen zuelako lege proposamen honetan jasotzen da etxe bizitza babestuetarako portzentai minimo bat esartzeaz gain, minimo horren barruan esarri behar dela alokairu erregimenean, kuidatuko diren etxe bizitza batzuen portzentajea. Orain arte, alokairukoak edo jabetzakoak ez ziren bereizten, eta orain minimo bat esartzen da alokairukoa izan behar duena. Lege proposamen honetan, esarri diren minimoak gure ustez oso txikiak dira, ulertzeko erreferentzia bezala erabili da estatuko lurzoruaren legea, zeinak portzentaje txikiagoak dituen eta horren erdia esan da alokairurako izango direla, eta guk egin dugun zuzenketan proposatu duguna izan da gutxienez gure lurzoruaren legean aurre ikusten diren portzentaje minimoen erdia esartzeko, altuagoak direla. Eta esaten dut honekin arazoa dagoela, izan ere alokairu erregimeneko etxe bizitzak zailagoak direlako errentabilizatzen jabetzakoak, baino jabetzakoak sustatzaile pribatuak saltzen ditu lehenengo egunean, eta diru irabazia lortzen ditu lehenengo egunean. Eta alokairukoak eskatzen dute kudeatzea urte askotan horiek errentagarri egiteko. Orduan hor ikusten dugu ere
aurreikuspenak egin gabe, badirudi alokairuko etxebizitza horiek geldituko direla beti sektore publikoaren eskuetan, ez? Sektore publikoak berak egin ditzan. Eta uste dugu hori dela baita ere beste modu bat, ez? Sektore pribatua beti etekina bilatzen duelako eta gainerakoa geratzen delako sektore publikoaren eskuetan. Uste sektore pribatua ere horretarako dagoela, baina sektore publikoak birpentsatu beharko luke zein den dinamika, zein den jokatzeko modua, eta ea hortik pasa behar garen gaur egungo etxebizitza larrialdiari erantzun egoki bat emateko. Zakit, proposamen akaso zora egingo dizute, baina demagun, administrazioak ere izaten du, parte hartzeak izaten ditu enpresa ezberdinetan, interesa izango balitz etxe bizitzen eraikuntza, zentzua izango luke Eusko Jaurlaritzak inbertsioren bat egitea eraikuntza enpresa batean eta bide horretatikan ere eragiten hastea? Hemen Jaurlaritzak berak badauka sektore publikokoa den promotora publiko bat, Bizesa izenekoa, hori existitzen da dagoeneko, eta Jaurlaritzak sustatzen dituen etxe bizitzak Bizesaren bitartez egiten dira, eta 2015-etik legeak horrela jasotzen duelako, edo 2020-tiko eto esan da, 5 urteko margena ematen zuelako, etxe bizitza guzti horiek babestuak eta alokairuan dira. Hori existitzen da, guk proposatzen duguna da, hori asko indartu behar dela, bere gaitasun finantziero asko indartu behar dela, eta enpresa publiko potente bat sortu behar dugula. Hortaz gain ere, badago beste enpresa publiko bat, Alokabide izenekoa, eta honek egiten duena da kudeatu. Ados, alokairu publikoetan bizi diren herritarren egunerokoa kudeatu egiten du, beraz badaukagu enpresa sustatzaile publiko bat, eta badaukagu kudeaketarako enpresa publiko bat ere. Azpiegitura aldetik esango dugu oinarriak ezarrita daudela, baina horien giharra asko handitu beharko litzateke une honetan interbentzio handiago bat planteatu nahiko bagenu. Guzti hauekin gelditzen gera, Xabi Astigarraga, EH Bilduko legebiltzarkidea, mila esker goiz honetan gurean izategatik. Mila esker zuei. Mundu teknikoa, etxe bizitzarena, eta ez guztiok asko ezagutzen dugune, ikasi dugu, esaterako, Bizesa sustatzaile publikoaren existentzia, horretaz ideiarik ez neukan, baina baita ere, akaso ikasitako beste elementuetako bat ere bada, lurra gakoa dela, eraiki gabe ere errentagarria delako, ezakit, pixkat saiatu gera, pixkat bestelako kontu batzuk ere, bestelako irtenbide batzuk aipatzen, eraikuntzatik harago, ezakit, alako alternatibetarako EAJ edo eta PSE nola ikusten dituzue? Akaso urrun? Harrigarria da, ez, baina hobe genuke baldin eta eztabaidatuko bagenu lege hau oposiziotik bultzatu zuen PSE-rekin, etxe bizitzari buruz, gobernuan dagoenarekin baino, eta ziur asko hobe genuke oposizioan aurreko garaian ertzaintzari buruz debatitzea oposizioan zegoen EAJ-rekin Kabakasen garaian, gaur egun agintean dagoenarekin baino, ez? Hori ikusten da, ze puntutaraino oposizioan egonda norberak bere lehentasun horiek markatu egiten ditu modu propositiboago batean, eta aldiz gobernuan dagoenean, nekez ateratzen ditu horiek aurrera, ez? Nik uste dut, onarpen bat badago, hau estrukturala dela, krisi bat dela, larrialdi hori egon badagoela, baina daukagu arazo bat, negozio establishmentarekin. Eta da, sare klientelarraz askotan hitz egiten dugu, baina eraikuntzaren alorrean bereziki indartsua da. Bereziki finantziatu egin delako, obra publikoaren bitartez, eta baimendu egin zaiolako honekin negozio bat egitea, non 10 urteko epean, adibidez, Amenabar pasadan, estatuko etxe bizitza eraikitzaile handiena izatera.
eta orain ere ikusten ari gara gure herri askotan nola herrietako fisonomia ere aldatzen ari den eta aldatzen ari den populazioa, aldatzen ari den zarautzen ni hobeto ezagutzen duana eta egia da Amenabar bertakoa dela, baina beste toki askotan ere ikusten da Iruñan, Gasteizen, alegia Amenar landia hortan ondorioak ez dira bakarrik estetikoak, ez dira bakarrik dentistaren itxura daukaten edifizioiek berdinak guztiak oso baldintza klimatiko eta bizi desberdina euskaten herrietan. Horretaz aparte badago negozio horrekin arazo bat. Eta nik uste dut parte batean PS eta PNV EAJaren erresistentzia EH Bildu gobernuetan sartzea da sare klientelar horren presioa. Uste dut sare klientelar horrek presioa handia egiten duela, onartzen dute pribatuan etorriko dela, baina alik eta beranduen etortzea beraientzat hobe. Eta hori ikusi dugu, orain hemen zabaldu dituzten beste eraikin publikoetan, Donostiren kasuan, nik horrekin kezka handia daukat. Eta gero daukagu kultura arazo bat, nik ulertzen dute alokairuaren egiten den defentsa, baina horrek behar du masa kritiko bat alokairuan. Bestela jendea ez da horretaz fiatzen, eta gure kulturan jendeak jabegoari indarra handia ematen dio. Orduan, honetaz arduratzen diren aditu guztiek ezkerreko ikuspuntu batetik esaten dute bi gauzaiek oso kontutan hartu behar direla. Alde batetik zein dan egitura ekonomikoa oso garestia delako eraikitzea, eta hori inbertsio publikoak ere oso ondo justifikatu behar dielako, eta horretan hemen negozio hoiekin egin beharko da tratua, lehenago edo beranduago hoiekin topatuko gea, eta hoiekin negoziatu beharko da. Eta beste alde batetik ere, jabego eta alokairuaren artean egon behar duela politika publiko argi bat alokairuaren alde, baina agnostizismo puntu bat ere toki bakoitzan dagoen kulturaren auzian. Orduan, hori aldatzea urte askotako lana da. Eta defendatu egin behar da, printzipioz, baina politika publikoekin. Ez du balio bakarrik esatearekin. Ez duzu jendea konbentzituko proselitismoaren bitartez, behar dituzu bitartekoak eskaini. Nik uste torra alokairuaren agakoa dela, ez? Azkenean Xabierrek esan duen bezala, ez? Gaur egun jabetza neurtzen da pixu bat euki edo ezaren arabera, ez? Horren gero eta jabetza gehiago horren da beratxago, hori hola da. Eta, bueno, egia da hori sustatu behar degula, bueno, alokairuaren aldeko zea hori, ez? Egia da urte askotan hemen erostearen alde egin dela, erosi. Ez Europan beste leku batzutan bezala, bueno, alokairuak daukan honena da, jabetza hori ez eukita, bizizean arte, daukazu etxe bat, eta gero beste bat esku eratzen daten. Nik uste hori gizarte justuago batean, hori sustatu behar da ideia bat dela, baina gaur egun ikusita, bueno, pixka bat nondik noa di Joan Jaurlaritza, iruditzen zait hori eta esan duen bezala Xabierrek, ez, plan bat hasten duzu, abiatzen duzu, eta gero beti zeroan jartzen zea sustatzaile pribatu horiek ala eskatzen dutelako, ez. Nekez egingo dugu politika bat alokairuan alde datu hauekin, ez, alegia gehiago eraiki eta gutxiago alokatu. Nola sustatuko dugu, ez, jendearen nahi bat alokairuan alde. Eta finantzieroki ere, ez, azkenean jendeak hartzen du erabakia, gehiago kostatzen zaiolako alokairua letra baino. Orduan, hori, realidade horrekin, hori, karo. Genuke alokairu merke edo jasangarri bat. Eta bermatuta balego ere, ez? Ikusten dugu jende zaharra, kaleratzeak, momentu batetik aurrera, eta hori publikoki bermatu egin behar da. Hori publikoki bermatzen ezten bitartean oso zaila da jendeari bakarrik proselit, ez dakit, uste dut guztiok intelektualki arandiaranek esan dituen gauza hauekin ados gaudela, ez dago zalantza ondiegirik, oso argi esplikatu du eta arrazoia dauka, baina botere kontua da ere. Eta orduan horretarako behar dira, hori politika publikoak eta horretarako behar da doztasun bat, momentu honetan oso zaila dena guk daukagun sektore pribatuarekin dela oso klientelarra. Ate birakariak burura torri zaizkitere, enpresen artean badaudenak, bai. Baina hemen eutzi behar da dugu aipagai hau, urrengo baterako utziko dugu hori, izan ere Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saila ikastetxe publikoetan kamerak instalatzen hasi da, eta hezkuntza komunitatea onarpenik gabe, eta aurrez inongo informaziorik helarazi gabe, hau jakinarazi eta salatu du LAB sindikatuak, Salva,
Inbertsioa hezkuntza kalitatea hobetuko duten bestelako baliabide pertsonaletan eta azpiegituretan egin beharrean langileen kontrolerako diren eta ikasleen intimitatea urratuko duten gailuetan egin duela salatu du LAB sindikatuak. Ikastetxeei kamerak ez konektatzeko eta ez erabiltzeko deia luzatu nahi die LABek. Goizeko 9:10 gutxi dira eta agurtu beharra dugu Amagoia Mujika. Eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko zuei urren arte. Eta aipagai honekin jarri beharra dugu, Iñaki, ez dakit, kamarak hezkuntza zentroetan, ez dakit, atentzioa deitu dezaken kontuare bada? Bai, ez da bakadarri deigarria, baina logika baten barruan sartzen da. Nik uste dut logika horri egin behar diogula aurre, ez da. Segurtasunaren eztabaida horretan guztian, lehenengo erantzun kasi logiko humanoa da vigilantziarena, ez? Nola babestu dezakegu segurtasun eza daukan norbait, hori vigilatuz eta kontrakoa zigortuz. Eta logika hori gailentzen denean horrek balio du daneako, balio du zure neskalaguna zelatatzeko, balio du zure seme-alaben kontrola telematikoa egiteko, balio du sistema punitibo asko ere zorrotzagoa egiteko, eta logika horren barruan heltzen gara puntu honetara. Nik uste dut egon behar dutela toki seguroak hain zuzen ere vigilantzia horretatik salbu daudelako. Dago arazo handi bat, nire ustez hauetako neurri batzuk kontrajarri eta daudelako norberaren eskubide pribatutasunari eskubideak eta horiek ez dira sekula ondo behar bezala bermatzen, oso lege zorrotza dauzkagu, baina oso aplikazio laxoa ematen da, eta nik uste dut nik kezka handiz bizi dut vigilantzia masiboaren kontu hau, eta hau horren parte da. Eta inteligentzia artifizialaren garapenarekin, teknologien garapenarekin, hau asko handitzen ari da, horren kontrola galtzen ari gara, eta nik uste dut politika publikoek euki beharko luketela horren kontroleako joera handiago bat. Ez dirudi, gaurkoan kasu zehatzoni buruz azalpen gehiagori jasotzeko aukera izango dugunikan, baina kameren eztabaidari lotuta adibide praktiko bat jarriko dizut. Nire herrian aurrekontu parte hartzaileen horre bozketa hoietan, aukerarik bozkatuenetako bat herritarren partetikan ere izan da, kamera gehiago jartzea udaltzainak erabili ditzaten. Bai, eta logika berriro diot, iruditzen zait humanoa dela. Eta gero uste dut, askotan ezkerretik ere kontrajarri ditugula segurtasuna eta askatasuna. Eta uste dut batzutan segurtasuna askatasunaren baldintzare badela. Alegia, emakumeen kasuan, askatasun hori ezin da gauzatu baldin eta segurtasunik ez baldin bada ematen. Eta orain, iruditzen zait, kezka hori zilegia dela. Orain, horretarako soluzioa ez da minority report onelako eskema batean sartzea, baina bai, bultzatzen ari da eskema distopik hori, eta kezko handi, ni pertsonalki kezka handiz bizi dut, iruditzen zaidalako vigilantzia masiboaren eskema honetan badaudela esain distopikoak baizik eta oso gertukoak diren eskenatoki batzuk non arazoekin topatuko gean. Protestarako eskubidea zalantzan jartzen da, elkartzeko eskubidea zalantzan jartzen da, zensura nagusitu egiten da, eta hau guztia dago lotuta eskema oso punitibista batekin, oso kontrolaren aldeko eskema batekin, eta uste dut horretan atzera egin degula. Eta atzeran egin dugu ere, ziur asko esan bezala, baita ere mantendu ditukulako dogma batzuk ez daudenak bereziki, zuzenduta, hain humanoak diren logika hoiei aurre egiteko, ez? Gaurko honetan hemetxen utziko dugu analisi maila, Iñaki Soto, mila esker, zuri ere gurean izategatik. Besarkada bat.
Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Amatxone garrez egi eskero, malkoz bustiaz aitaren gutunan, arkezingo du berriz irakurri, zenbat eta zenbat maite duguna. Larun bat eta berriro bidean, kamioiak pasan, kotxeak pasan, infinitorak hartzen aiz begiran, oroitzapenak nahasten dira. 40 minutuz, milaka taupada, begietara, begiratzean, hitz egin gabe ulertzen zaitut, kristallodiak ezin du aita, gure irribarra inoiz gelditu, iragana ainurrunta ainurbil, hitz egindakoak denako goan, itxas haizea usaindu zurrutin, lurra rotzonekin pernua dirudi, 40 minutuz, milaka taupada, begietara, begiratzean, hitz egin gabe ulertzen zaitut, kristallodiak ezin du aita, gure irribarra inoiz gelditu. Eldu gara kartzela atarira, amets gaiztoen kaiola hotzeran, oiuka dabiltza gizon urdinak, sumindu nahian gure odola. 40 minutuz, milaka taupada, begietara, begiratzean, hitz egin gabe ulertzen zaitut, kristallodiak ezin du aita, gure irribarra inoiz gelditu. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00 Naiz Irratian.
Goizeko 10 dira eta azken ordukoen berri jasotzeko ere hemen daukagu, Garazi Castaño elkarren arteko konfiantza politikorik ez dagoelako eta PSOEri egotziz adostutako betez izena harremanak apurtu ditu PSOE eta Espainiako gobernuarekin, Juntseko zuzendaritzak aho batez, Garazi Castaño, egunon. Egunon berriz ere, astearte honetan ezoiko bilkura nazionala aspatuko du alderdiak, bezperan zuzendaritzak aurreratutako erabakia berresteko. Juntzen erabakiaren inguruan mintzatzeko naiz irratian izan dugu gaurko goizean, Gorka Kenerre alderdi katalaneko kidea, honakoa esan digu. Gauza asko adostu dira, bai. Kongresuan egun hartu diren erabakiak guk ere gure gotuarekin kontatu dute, bai, baina, klaro, gai, nola esango dugu, gai nagusienak hor dituta daude. Eta gainera batzuek oso erresak dira egiten, edo egiaztatzen, edo bideratzen. Informazioaren ariaren bigarren edizioan egingo diogu jarraipena aferari noski, bestelakoetan mendietara begira jarri behar gara, pegi hartz bat ikusi dute Pirineotako mendietan, maz menditik gertu ikusi dute hain zuzen ere, Nafarroa eta Aragoi arteko Anso ibarran susmoa zen, pasadean astean hainbat hartzaik ohartarazi baitzuten, ardiak hilik agertu duzirela, eta azkenean, bai, ikusi izan dute hartzori. 90 hartz inguru daude Pirineotan, baina geure mugen aldean gutxiago dira, 6 inguru. Guazen informazio praktikoarekin. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei begira, arretaguneen bat errepidea da, Andoain inguruan, gogoratu goizeko lehen ordutatik auto ilarak sortzen ari direla, matxuratutako kamioi baten ondorioz, Irungo noranzkoan, 457. kilometroan kamioi batek matxura izan du, eta hasiera batean herrietako bat itxi behar izan dute Irungo noranzkoan, gutxienez 14 kilometroko auto ilarak sortu dira, Tolosaraino iritsi dira, pentsa, une honetan, herri guztiak zabalik daude, baina autopilaketek hor jarraitzen dute, ertzantza bertan da trafikoa bideratzeko lanak egiten, beraz, patxadaz gidatu inguru horietan entzule eta posible bada, beste bide bat hartu. Termometroi begira jarriko gara, hotz gaur goizean, 3 gradu Iruñean, Gasteizen 5, gainontzeko hiriburuetan 10, eguraldiaren iragarpena, Iker Ibarluzak emango digu. Eguraldi egonkor eta atsegina nagusituko zaigu astearte honetan. Goizean behelaino trinkoa agertuko da barnealdeko bailareta, baina bereziki hego isurialdean, Araba erdialdean, Nafarroa erdi eta hegoan eta Araba hegoaldean, eta bertan gainera desente kostako zaio jasotzea, baina orokorra mintzat eguerdialderako jasoko du. Eta behin behelainoa jasostean leku guztietan eguraldi guzkitsua nagusituko da, naiz eta goi-hodeiak ugaritzen joango diren. Arratsaldeko lehen orduetan goi-hodeiak ugariak izango dira, zeruari kolore zuriska emango diote, baina bat ere trabarik egin gabe eguzkiari. Azken orduetan erdi mailako hodeiak barkatu iritsiko dira mendebaldetik barna, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Hego-haizea ibiliko da, goizean ahul, azken orduetan indarra hartuko du eta bolada zakar batzuk utziko ditu. Arratsaldean kostaldean brisa pixka bat ibiliko da. Temperatura minimoek antzeko baloreetan jarraituko dute, 1 eta 11 gradu bitartean errendituko dira eta barnealdeko txoko batzuetan izotz puntu bat ere izango da. Maximoek aldiz gora ingo dute, bereziki Kantauriar isurialdean, bertan 19 eta 23 gradu bitartean errendituko dira. Eta hego isurialdean aldiz 17 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu samar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaia. Guzti hauekin gelditzen jara, eskerrik asko Garazi. Mila esker. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egunon? Egunon. Bueno, asteartea heldu da, nolako kontuak aipatuko dituzu gaurko honetan? Bueno, Markel Perez etorriko da eta perkusionista gaztarekin bere ibilbideaz ariko gara. Horrez gain euskarazko kultura digitalaren xare jardunaldiaz hitz egiteko Igone Maria Ezkurrena, Maider Likona eta Itziber Mendiluze etorriko dira gurera, eta Pablo Zurutuzak gidatzen duen lehen aldiz berrido sekzioaren bigarren atala entzuteko aukera izango dugu. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko Goiuri. Agur. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, aio? Naiz irratia.